Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, hemen gaude beste behin zinemaldiko izarren pare. Zinema aretoetara joateko hitzordu asko proposatzen dizkizuegu, baina badugu beste proposamen bat. Bihar, arratsaldeko 6:00 Victoria Eugenian. 350 gora aktore, zuzendari ekoizle eta zinemagintzako hainbat langilek dei egin zuten atzo Israel Gazan egiten ari den genozidioaren kontrako manifestaziora joateko. Esan bezala, bihar izango da The Voice of Hind Rajaf filmaren proiekzioa baliatuta. Filmak Gazan eraildako 6 urteko neskaren istorioa kontatzen du. Horregatik, haurrak gogorazi nahi izan dituzte bereziki. Israelgo genozidioak haserretuetan askatuta dagoen gizarteko sektore gisa, manifestazio honekin bat egiten dugu, eta herritarrei dei egiten diegu gurekin batera oihukatu dezaten genozidio hau geldiarazteko, eta Gazan Israelgo okupazioak eraildako haur guztiak gogoraratzeko eta omentzeko. Memoria historikoko ariketa izugarria baita zinema. Horren adibide asko ditugu zinemaldi honetan, Palestinaren memoria, Gerra Zibileko memoria, eta nola ez Euskaldunon memoria, Karmele bera kasu. Sasoian dago Euskal Zinemagintza. Gaur ospatuko da Euskal Zinemaren gala handia Victoria Eugenia antzokian. Urtero izan ohi da berezia, baina aurten pixka bat gehiago. Zinemaldiaren historian Euskal ekoizpen gehien aurkezten ari den urtea baita aurtengoa. Asier Altunak eta Telmo Esnalek zinemira saria jasoko dute Donostiako zinemaldiak eta Epe Ibaiak Euskal Herriko ikusentzunezko ekoizle burujabeen elkarteak emanda. Aupa Etxebeste filmak zinemaldi honetan bertan estreinatu zela duela 20 urte bete direnean. Diru eske ez, boto eske. Utziko zeniake diru pixka bat. Dirua? Zertareko. Marbellara ez da. Urtero bezala. Oporrak etxean pasako du. Etxian! Ez dauka ujanaririk. Aizue, efemiridei begira jarrita, Euskal pelikula gehiago egiteko moduko gertakariak topatu ditute. Adibidez, 1985ko iraiaren 23an, hau da, 40 urte gaur, Madrilgo auzitegiak Josea Erregiren hilketagatik auzipetutako Antonio Gil Rubiales eta Julian Marin Ríos poliziak bigarrenez absolbitu zituen. Komisaldegian torturatuta hil zuten Arregiren hilketagatik prozesatutako bakarrak izan ziren, Marin zen Arregi atxilotu eta galdekatu zuten polizien burua, eta epaiketan esan zuen Arregik bere burua lesionatu zuela eta tortura salaketa faltsuak zirela. Gil Rubialesek Mikel Zabaltzaren hilketaren aurkako protestetan manifestariak kateekin erasotu zituen Iruñan. 1989an Espainiako auzitegi gorenak 2 zigortu zituen azkenean. Hilabete gutxi batzuetako kartzela zigorra eta urte gutxi batzuetako soldata eta lanik gabeko zigorra. Eta beste bat, eta duela 51 urte, Espainiako poliziak Eba Forest atxilotu zuen Madrilen hilabete batzuk lehenago Carrero Blancoren aurkako atentatuaren ostean Operazion Ogro liburua argitaratu zuen Julen Agirre izen ordearekin. Atentatu horrekin eta Rolanko kafetegikoarekin lotu zuten, eta beraz atxilotu eta poliziak gogor torturatu zuen. Ipar Euskal Herrian emakumeak kalera atera eta gogor salatu zuten Foresten atxiloketa, eta Euskal Herritik kanpo ere elkartasuna igorri zioten, hala nola The Femme Movement aldizkaritik. Aldizkari horrek Foresten kartzelako eguneroko eta gutunen bilduma argitaratuko zuen gerora. Kartzelatik irtetean, tortura y demokrazia ikerketa lanean jarraitu zuen, eta testigantzak hartzen jarraitu zuen. 1979 urtean, torturaren aurkako taldearen sorrera bultzatu zuen, eta 1981an, 3 argitaletxea jarri zuen abian. Sakelako liburuen bidez, argitaletxe handien merkatutik eta indarrean zen pentsamendutik, kanpoko idazleen lanak ezagutzera emateko. Besteak beste, Dario Fo, Noam Chomsky eta Harold Pinterren lanak eman zituen ezagutzera, sastreren ez gain. Y como pasa el tiempo, que de pronto
por mí detenida. Te doy una canción si abro una puerta y de la sombra sales tú. Te doy una canción de madrugada cuando más quiero tu luz. Te doy una canción cuando apareces, el misterio del amor. Y si no lo apareces, no me importa, yo te doy. Pelikula bat egiteko moduko beste gertakari bat, izan ere gaurko egun ez duela 11 urte, 200 lagunek herri harrisia egin zuten Loiolan, mozorroturik, poliziak atxilotu nahi zituen 5 gazte babesteko. Irati Tobar, Jacinte Ramirez, Xabier Arina, Imanol Salinas eta Igarki Robles ez ziren auzitegi nazionalera aurkeztu. Epaitegi horreko 28 euskal gazteren aurka abiatutako epaiketan, izan ere, beren aurkako froga bakarrak torturapean egindako adierazpen bidez lortuak zirela salatu zuten. Mozorroak eta ileordeak soinean, ekimen desobediente hau tarteko, ertzaintzaren operazio erraldoiak 3 ordu behar izan zituen 5 auzipetuak atxilotzeko. Indarrez desegin zuten herri harresia eta zauritu ugari utzi. Euskal Herritik kanpoko gertakariak ere aipatuko nituzke, Horizontes Latino saierako 1913ko iraiaren 23an Argentinan Palacios legea deiturikoa ezarri zen, sexu esplotazioa eta pertsonen salerosketak zigortuz. Alfredo Palacios diputatu sozialistak bultzatu zuen eta itzindaria izan zen mundu baian. 1989an Bangladesen egindako emakumeen trafikoaren aurkako koalizioaren mundu konferentzian egun hau izendatu zen sexu esplotazioaren eta emakume nahiz umeen salerosketaren kontrako nazioarteko egun. Kalkuluen arabera, munduan 1,8 milioi pertsona dira sexu esplotaziorako pertsonen salerosketan delituen biktimak urtero. Naiz eta ziurrenik zifra hori asko altuagoa den. Me parto con tus chistes, río con la boca llena, me hablas con miedo, tan guapo, tan desnudo, tan rastrero, tan seguro. Si eres tan valiente, préstame tu vientre. Vengan los hijos que tengan tus hermanas. Aizu eta zoriondu beharko ditugu gaurko egunez jaiotakoak, adibidez, Bruce Springsteen, bere abestiren batekin hasi beharko dugu saioa, agian, proposamen bada, Ojo, eta baita Julio Iglesiasena ere, baina agian hobeto Bruce entzuten badego. Ezin dugu hasi, me va l'amor. Baina ala ere gaurko urte betetzeetan azpimarragarriena, Xabi Tolosarena. Benetako Xabi Tolosarena. Gure Madrilgo kolaboratzailearen urte betetze eguna da, zorionak, Xabi. Benetako Xabi. Bueno, horrela bai, has gaitezen. Zinemalditik, berriro ere, egunon Donostia. Denetarik izango dugu gaur, hemen elkartea, Ander Lakaie, Sara Fantobat Jone batzuetan filma orkestera. Eta bestelako kontuak ere izango ditu, hemen zinemaldian gauz asko gertatzen direlako. Entzuleok iraiako 23 ditu gaur eta asteartea da, ongitorri guztioi, bigarren kafera zinemaldiatik Donostiako Zurriolatik zuzenean, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren eta Jone batzuetan pelikula. Biak izango ditugu gaur. Egunon, June! Aspaldiko. Egia da, aspaldiko, Bai, Lotxagabe. 15 egun egon ez kanpoan. Lotxagabe hori. Eta zuekin goiuri ez izarandia, eguro goiuri... Egunon. Bukia oskezu. Bukiak da. Zibi, pudistat. Ez, baina gaixotu naiz. Ai, amatxo. Baizketan ari zeizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1031 du, goizak 10 eta 17 minutu, iraiak 23,
Gu hiru urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi naiz irratian zarete bigarren kafean. Entzuleok, nik uste dut gure 1000. Saioan garako zuzendari den Iñaki Soto jaunak ekarritako kontzeptu ura gogoan, gure kardasianismo politikoa gogoan, gaur Julio Iglesiasekin hasi beharko genukeela saio hau. Baina estetika musikalari begira ere, pixkat nolabait esateko outsiderrago geratzen zitzaigun, nola esango dugu. Nik askotan esaten dut ez, gure Julio Iglesias izan dela Saldias. Bai. Beraz, esan genezake... Egia esan bai. Esan genezake, Saldias española dela Julio Iglesias. Hori da, bai. Zoren, Saldiasin izena joan zait? Xavier Saldias, hori da. Matxin Saldias gitarra jolea etortzen zitzaidan eta enoen asmatzen. Beraz, Bruce Springsteen handiarekin abiatuko dugu gaurkoa. Lonesome Date Rising albumetik 2002. Urtean kaleratu zuen disko tzarrau eta tira, nolabait badira kantu ezagunagoak disko honetan, bereziki Waiting on a Sunny Day, pixkate bere azken garaiko hit horietako bihurtu dena, baina diskoari hasiera ematen dion kantua bere kantu tzarra da eta honekin hasiko dugu. Eguzkia dago kursalaren atzekaldean, gu Tolosatik abiatu gara euritan, girola traketxe amarrean, gris amarrean, baina ari da altxatzen Euskal Herria eta jendearen mugimenduan, goizeko 10 eta 20, kursalaren parean ikus dezakegu jendetza dagoeneko aurrera eta atzera, izarren bat ere bueltaka ibiliko da, eta hemen gure paretik igaroko da momenturen batean Goiuri zein da hori hau famatu da. Baiona. Hori da. Bi Baionak. Bai. Bi Baionak. Bi Baionak. Claro, es que anaiak dira. Bueno, claro. Betaurreko ia berdinak ditu. Vale, baina gauza bat esango dugu entzulei. Nik onartu beharra daukat, badaki dara Baiona zein dan, eta bai, baina nik horreznak izan zen. Laguntza eskatu dudala benetan, Goiuri zein da esan dudanean, enuela kokatzen. Baionatarrak ziren, baina zer gertatu da, zerre daude? Juan Antonio Baiona eta Carlos García Baiona ziren. Oso separatuta zuaz. 10 metroko distantziarekin, kaletik paseatzen, hemen Zurriolan, baina izu bida, gure Baionatarrak. Sabar dugu, zineman, Espainiako zineman oso pertsona garrantzitsuak. Aste guztia darama Baionak hemen dibueltak ez da, bai? Epaimaieko burua ez da ez? Ondariara. Juan Antonio Baiona dugu zinemaldiko epaimaiaren burua, eta, beste... 7 kidek ere osatzen dute, nolabait, oraintxe gure paretik agurtu ez gaitu egin, baina igaro den... Ez, gu konturatu gara bera nortzen, baina bera ez da konturatu. Hemen ginela. Bezala sartuko zen, kaso egitera, hemen txe... Bai, egia da, hemen alfombra gorri honetan jende famatua ikusteko aukera izaten dugula, gure hemen Zurriolako estudiotatik igarotzen direlako horrela aktoreak, zuzendariak, ekoizleak, eta bai, mugimendu asko dago orain kursalean, pentsatzen dut lehenengo pelikulako saioarain bukatu dela eta jendea ateratzen ari dela, eta hortxe doaz, komentatzen zer iruditu zaien, egunkariarekin, bakizue zinemaldiak egunkaria, bere egunkari propioa duela, eta hortxe dauzkate
egunkariak eskuetan, eta pasatzen ari dira, gabardin asko ikusten ari naiz, Bai. Imanolek atzo esan zidan gabardinat erosi nahi zuela, eta nik ere egia esan uste dut gabardinaren garaia dela, udazkena oso gabardina garaia da. Bueno, Baionaren zuzendaritzan edo presidentziapean Laura Carreira, Portugaldar zuzendaria, Gia Coppola, estatuatutako aktore, ekoizle, gidoilari eta zuzendaria, Zu Dongyu, txinatar aktorea, Argentinatik Lali Esposito, nola baite, esango du, aktore eta musikari, ez? Mark Strong. Eta Mileiren amesgaizto. Hori ere bai. Mileik amesgaiztu asko dauzkazken aldian, Bai, bereziki gaizki erabaten da Lali Espositorekin. Bai, bueno, ikaragezko betoak izan ditu Lali Espositok ere, ez? Osea, hor borroka handia dago. Mark Strong aktore erresuma batuarra, eta Frantziatik ekoizle eta aktore den Anne-Dominique Toussaint horiek osatzen dute epaimaia, eta eman barko dituzten sarien artean, batetik, aipatu dugu, Urrezko Maskorra egunotan, pelikula honenari, zergatik ez, Maspalomasi? Epa. Gerora, zuzendaritza honenaren zilarrezko maskorra, interpretazio protagonista honenaren zilarrezko maskorra egongo da, baita, nola baite, talde interpretazio sari hori, ondoren argazki zuzendaritza honenari epaimaiaren saria, eta gidoi honenari ere, epaimaiaren sariora izango da. Zuk Maspalomas esan duzu, baina sare sozialetan ikusten ari naizena da, gero ez da gertatzen beti, ez, esaten dena, eta gero saria zeinek eramaten duen, baina bai izaten dutela, los domingos dela, lehian, aukera gehien dituena, edo jendeari hori iruditu zaiola, sekulako harrera izan duela hemen, eta izu, atope los domingosekin, Bai, los domingos oso ederra omen da, eta oso ondo egin omen dago, baina ez da behartakoak direlako, uste dut, Maspalomasek badituela beste osagai batzuk ere. Iruditzen zait, haustura puntu bat sor dezaken pelikulare badela, eta hortik ere, epaimaiari igual freskoago ere egin dakiokela. Baina, Alauda Ruiz Dazuaren Los Domingos asko fidatzen nahi zen zinema zale eta zinema giroko jendearekin hitz egin da, ikaragarri omen dago, eta egia esan nik atzo gauez ikusteko aukera banuen, baina gaueko 9:00 hemen 15 ordu genera matzala, pentsatu nuen, ez zegoela indarrik pelikula hori behar bezala gozatzeko, eta batez ere gerora gaueko 12:00 al sartu, Tolosara iritsi, eta... Hori ere esan behar dugu, zegu hemen gaude oso pozik, sekulako luxua da horrelako estudio batean egotea, hemen Kursalparean, Zurriolan, bide batez norbaitek, norbait hemendik badin badabil, gure entzuleren bada, etor dadia kaso egitera, baino, egunak azkenean luzatu egiten dira, eta zinemaldia nekeza da, Bai, nik uste dut 11 pelikula dara matzadala ja. Eta goiz hasten gara, berandu bukatu, bueno, bai, izaten dira. Tirantzuleo, maite duten tartean murgildu beharko dugula, eta June Romatet Ibargurenek kontatu beharko digu, zein den bere maite duta? Maite duta erresa, gaur hueltatu naiz, atzu hueltatu nintzen lanera oporretan egon da gero, egia da lehenengo tartea oporretan pasanuela, eta gero, ikasketa edo antzeko zerbaitetan, baina bai kanpoan ere. Orduan, lehenengo zatei helduko diot, eta maite detala egin dugun bidaia Eskozian zehar, mandidalako aukera Eskoziako Highlandsatiak oso ondo ezagutzeko eta gozatzeko, denborarekin hartutako bidaia izan dela, ez presaka, 1000 gauza ikusteko, eta oso ondo pasadetela, eta noski Hogwartseko trena ikusteko aukera aukidetela, beraz, naizta egon ginen han, ez dakitzen pertsona egon ginen, esageratu gabe, 50 mendibaren alde batean, eta beste 50 beste puntan, denak tren baten zai, ordu tapiko atzeratu zen tren baten zai, han gelditu ginen 2 orduz, pasatzen ikusteko, 2 minutuko gauza baterako, baina benetan, asko gozatu nun zerbait izan zen, beraz, bidaia oso orokorrean da nire maite duta.
Bai, ikusi zaitugu gozatzen, eta imaginatu zaitugu gozatzen. Historietatik aratago irakurtzeko gai izan gara, zure fetitxe eta ilusioak asetzen ari zinen bitartean. Nire maite dut oso simplea da, baina zinemaldian hemen Gorkak esan du. Zerrutan, nun egiten duzuelo, Maria Kristinan, ez gara maila horretan. Baina bai, zinemaldia gogor dator beti, pelikula asko ikusi behar dira, askotan, entzuleok, hemen zinema aretoan ikusten ditugunetatik aratago ere, etxean ikusteko pelikulak ere baditugu. Euskal produkzio batzuetan entrevistak ere egiten ditugulako bigarren kafean pelikulak estrenatu aurretik. Eta horrek kokatzen gaitu, pelikula ikusi beharrean, protagonista, zuzendaria, aktoreak direnekoak gurera etorri aurretik, beraz etxea joan eta gero lan egoten da. Ni atzo hasi nintzen adibidez, eta hemen ez dut enbidia eman nahi, baina zerua hauak ikusten. Oraindik estrenatu ez den pelikula bat ikusteko telesail bat barkatu, ikusteko privilegio hori ere badaukagu, naiz eta nekatuta etxera iritsi, atzo hasi nintzen ikusten zerua hauak, eta esan beharra daukat, ikaragarrizko itxura duela, ez dut bukatu, hasi besterik ez dut egin, baina latza da zeru hauak, eta Koldo Almandozekin egongo gara aste honetan. Okerezpa naiz, ostegunen izango da Almandoz gurekin, ez bihar bertan izango da eguerdiko 11etan Koldo Almandoz, beraz, gaur atzo hasitakoa bukatzea hori izango da gure etxeko lan, eta etxeko lan horiek egiteko indarrak ere beharrezkoak dira. Eta niretzat maite duta da, Grons jatetxeko arrautza benediktinoentzako. Gora Zaldibiko arrautzak, eta Zaldibiko arrautza horiek osatzeko bestelako osagai guztiak ere. Badator 72. zinemaldia eta bigarren kafean indarrak Grons jatetxean hartzen ditugu. Zurriolan, kursalaren pare-parean, zinemaren izarrak nazioartekoak dira, baina janaria bertakoa 0 kilometrokoa. Goizeko 8:00 gosariak martxan dituzte eta baita guretzat ere. Euskal zinemaren izen handienek Gronseko gosariak dastatuko dituzte, diamantezko gosariak tartean. Sukaldea etengabe zabalik gaueko 11:00-etaraino. Zurriola etorbideko 6. gozatu zinemaldia Gronsen. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? Hori zen ere maite dut dago, Juri, eta zuria faltako litzeguke. Nere maite duta da, ez dakit maite duta den, maite dut eza den, egia esan, nago, zeharo txundituta estatu batuetan gertatzen ari den guztiarekin. Egia esan, izugarria da, ez dakit, nik behintzat jasotzen ditudan albizu guztiak izugarriak dira, baina entreten dituta naukate, hori esan behar dut. Ze, hasteko, bueno, ez dakit ezan nondik hasi kontatuko dizuet, utzi nahuela zeharo erotuta ikusteak nola orain Trumpen administrazioak, bueno, sekulako prentxaurrekoa prestatu duen, kontatzeko nola parazetamola eta autismoaren artean lotura argia dagoen, naiz eta zientzialariek mundu mailan esaten duten hori ez dela egia, naiz eta lehenengo autismo kasuak parazetamola inventatu baino askoz lehenagokoak diren, eta iruditzen zait, bueno, ez dakit, nagoela txundituta, eta egia esan nire maite duta da, gertatzen ari denari buruzko analiziak egiten dituzten kazetariak, eta ze horrela estatu batuetako albisteak ere iristen zaizkigu, eta benetan analizi horiek behar ditut ulertzeko zertan dabilen Trumpen administrazioa, eta zergatik orain indar hau autismo eta parazetamolaren kontu honekin, ez dakit zertan ari diren, gero ikusten ditut iristen zaizkit baita ere irudiak Charlie Kirk badakizue Trumpen Ze gauza distopikoa da hitza. Lehengoan atzo gomendatu nuenik Orwellen dokumentala, eta nola bere 1984 lan hori 40ko hamarkadan idatzita gaur egun erabat gurera ekartzeko moduko hausnarketak zituen. Distopiko da, bai, aian ez baduzu ikusi, kontua da, Charlie Kirk bazen Trumpen jarraitzaile sutsu horietako bat, berak proiektu bat zaukan, unibertsitate joaten zen ikasle gazteekin debatitzera, ez? Bera ultrakontserbadorea zen, oso ikuspegi
Bueno, niri gogorak egiten zaizkidanak zituen, ez? Abortuaren aurka, ultra kristaua zen eta horrekin ere beste erlijioekiko zituen iritziak oso bortitzak egiten zitzaizkidan, armen aldeko aldarria egiten zuen, bueno, hori guztia egiten zuen eta duela aste batzuk Utahko unibertsitatean horrelako ekitaldi bat egiten ari zela, tiro bat jaso zuen eta bertan lekuan hil zen, beste gizon batek tiro egin ziolako teiatu batetik. Eta atzo izan zen bere funerala. Egin zela estadio batean. Eta noski bere emazteak hitz egin zuen. Eta esan zutenean da orain Erika Kirk aterako da hitz egitera. Bueno, su artifizialak, sekulako, ezagit, Rammsteinek realearenan ez da izena, ez? Ez da izenan berria. Anoetan, Rammsteinek Anoeta estadioan egin zuen kontzertuaren pare, eta berez, bazen funeral ekitaldi moduko bat zen, eta antxe atera zen bere emaztea noski ultra makillatuta eta, izugarria izan zen dena, eta guztiz distopikoa da, eta horixe, ezakidala maite dut edo maite dut eza den, zetzait bat ere gustatzen gertatzen ari dena, baino orduak pasako nituzke horri begira. Goizeko 10 eta 33 minutu barkatu eta gure gaurko lehenbi gonbidatuak aurkezteko moduan bagara. Hementxe naiz irratian, bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea. Begiak itxieta burua itzali zenuen Iztik zegoen beharra Milaka dira zinean laendu daitezkeen eta lantzen diren gaiak. Milaka film ikusi ditzakegu gai ezberdinak ardatz zituztenak. Baina badira filmetatik zinemaren munduari ikusentzunezkoari eragiten dioten beste 1000 arlo. Izan daitezke lan baldintzak edota lan bakoitzean sortzen diren harreman edo dinamikak, eta noski gaietako bat bada feminismoa. Zeinena zen aukera, gutxienekoa zen, oraintxe daukaguta azkena. Ikusentzunezko sektoreko eta arte estenikoetako emakumeak zaintzeko asmoz hainbat elkarte sortu dira azken urteetan. Baita ikusentzunezkoen 50-50 berdintasunerako lurraldeen arteko 2025ko lantaldea deituriko erakundea ere. Egiten duten lana, erabat beharrezkoa den honetan, zinemaldian ere tokia egitea beharrezkoa zen. Zinemaldiaren agendan 2 jardunaldi antolatu dituzte. Batetik atzo Tabakalerako zeta aretoan egindako egungo ikusentzunezko industriari buruzko diagnostiko feministak deitutako jardunaldia, eta bestetik gure ahotsak ekintza kolektiboa gaur eguerdian egingo dena. Baina honen inguruan gehiago jakiteko eta hobe antolakuntzako norbaitekin aritzea beraz gurean ditugu gaur Irati Santiago eta Kristina Zorita hemen elkarteko kideak, eta, Kristina zuzendaria kasu honetan. Aipatu dut ez, hemeneko kideak zaretela, nola azalduko zenuten zer den hemen? Kaixo egunon. Kaixo. Hemen da ikusentzunezko elkarte feminista, hemen Euskal Herrian bere jarduera daukana, eta da sare bat emakumezkoentzat batez ere. Bai salaketak dauden, gero ere bai ekintzak egiten ditugu, emakumea ahalduntzea batez ere sektore honetan. Hemen sortzearen beharra noiz gertatu zen edo zein izan zen hasiera bera eta zergatik, noski? Nik kontatuko duzu zen hasieran egon nintzen. 2016 sortu ginen, datorren urtean 10 urte betatzen ditugu, eta izan zen Izaskun Arandia gure lehenengo presidentea eta beraz izan zen bultzatzailea, etorri zen kanpoan egon zen urte askoan lan egiten,
Eta hona etorri zen, eta ikusi zuen oso sektore, matxista esango duzuke, baina, ez batez ere gizonen sektorea zela. Kontutan izan behar da, 2016 industria, zine ikusentzunezko, pentsat zine industria oso txikia zela Euskadin, eta errodajetan lantalde berdina errodaje batetik bestera juten zen, eta gehienak gizonak ziren. Orduan behak galdera bat egin zuen, non daude hemen emakumeak, eta jaso zuen erantzuna izan zen, ez ditugu ezagutzen, ez dakigu non aurkitu. Eta orduan gure lehenengo lanetariko bat izan zen hori, ez? Direktorio bat sortu, online direktorio bat, non bai arte eszenikoetan eta bai ikusentzunezko eta zinean dauden profesional guztiak sartzea zukaten, eta horren alboan sortu zen horrelako ekintza bat izaten zen, bai produktorak eta baita erakundeak ere kontratatzaile moduan jartzea zukaten. Eta hortaz gain, elkartea sortu genuen, eta ziginen gure bazkideak jasotzen, eta bazkidei zuzenduta, berak esaten zuen bezala ez, sareak jarri ziren martxan, hasi ziren bilerak egiten, eta orduan elkar ezagutzen hasi ziren. Eta adibidez, hortik kontziente ziren emakume batzuk, ekoizleoko emakume batzuk, saiatu ziren bere ekoizpenetan emakumeak izaten lantaldean, gehientsuenak. Eta horrela, atzo adibidez kontatzen zian gure lehenengo bazkidetako bat, Maitane Karbaioak berak esaten zian, beraretzako oso importante izan zela, bera iritsi zen montatzaile moduan, eta bera aukera izan zuen bere beste doai bat soinuan sartzea, hain zuzen ere, bultzatu zutelako barnetik, ez? Lara Izagirre kontratatu zuen, eta Lararen bitartez, Larak Izaskunik galdetu zion, eta ikusi zuelako ediktorioan, eta horrela sortu zen, eta horrela egun Maitane da, lanean dagoen, igual, soinugintzan dagoen emakumeenetako garrantzitsuenetako bat, edo lan askola egiten nahi duena. Duela egun gutxi ontzen Lara gurekin, ez da ostiralen izango zen, eta justu Maitane inguruan aritu ginen, Lara Izagirrek bere lantaldea oso mantentzeko duen gaitasun edo joera hortaz, eta nola, un otoño sin Berlin, edo norara joaten ginenean, edo oraintxe el regalorekin, esan hemen badaude, lantaldean oso finko diren pertsona batzuk, eta Maitane horietako bazen. Eta leheno kontrakoa gertatzen zen, finkoa mantentzen zen ekipoa, baina ekipo gehienoak gizonezkoenak, eta horre sortu zen, hori, sare horien bitartez, sartu ziren lanean jende berria, esan genezake, ez? Eta aurpegi berriak ez bakarrik zuzendaritzan edo gidoegintzan, orain horra aipatzen diaren izan handi batzuk, baizik eta baita lantalde ekipoetan, bai. Ze azpimarratu beharko genuke ez, askotan iruditzen zaidalako, zine mundua hitz egiten degunean, edo elkarteak zine munduan aktoreak bakarrik eta datozkigula burura, eta hemenen noski ez, denetarik dugu ez da, edo zein langile gerturatu daiteke hemenera ez da irati. Bai. Gu elkarte feminista bat gea, zine industrian lan egiten bali baduzu, zuretzako da elkartea, teknikari asko dauzkagu, aktoreak ebai, berez industrian lan egiten dituen postu guztiak jasotzeko elkarte bat da, berez. Kristina, zuen sareetan edo eta webgunetan arituko agina ondo begiratzen, irakurri dezakegu Alice izeneko ekintza plana duzuela. Izan zen ekintza plan bat, uste bez, 2024-erako, osea, 2014-an ez amaseian sortu ginen, ez nezagoratzen sortu ginen. Baina egia esan, momentu horretan niaz den konjuntan, eta Alice plana, ja bukatu txat egon barko luke eta beste gauza batzutan. Baina analiz izan zen, adibidez, abian jartzeko aukera programa. Eta aukera da, aukera emateko industrian sartu nahi duen jendea berriari. Izan da mentoritza programa oso potente bat, eta hor euki dugu eun ikasletatik eun bat izan dira lanean, orain gaude 5. edizioan, eta orain arte hori egiten zen ekipoak sortu behar zituzten emakumeak,
egon behar zuten gutxienez, zuzendari bat eta gidoilari bat, eta ekoizlea. Izan zitekeen bi pertsona, eta orduan bat hartzen zuen bi rolak, baina pasatzen zuten mentoretza programa batetik. Eta mentoretza programa horretan, egiten zutena zen, eurek, esan genezake, jaso, bai gidoi gintzan, bai zuzendaritzan eta ekoizpenean, eta gero pitxina nola egin, eta nola aurkeztu programa proiektu bat, eta nola aurkeztu dosier bat, eta orduan horrei esker, badibidez, egun 11 bat proiektu, uste, 11 dozena bat esango genak ez, uste paste bat dago, edo egin dira, film labur txikiak, egin dira, edo egitekotan daude, osea, produkzioan daude. Eta horietatik, 5 ja pasa dira Kimoak sailetik. Kimoak da hori, Eusko Jaurlaritza daukan nazioartekotza. Eta orain daukagu, bezala da, orain arte zen jende gazteenentzat, osea, ikasle eskoletatik atera berri, baina badin konkretu bat, eta aurten ja erabaki dugu zabaltzea. Izan ere, konturatu geralako jende asko sartzen da zinean, pitin bat, helduago dienean, eta hori ere kontutan hartu behar dute, aukera hori ere izan behar dute. Eta besteak ziren, lokailuak, sareak, eta sarean adibidez, egin dugu, zuek aipatu ez zuten leheno, lantaldea. Bai, estatuan dauden elkarte feminista, ikusentzunezkoan dauden elkarte feminista gehienekin, bai, guztiekin egin dugun, lotgune egin ditugun gauzak, eta adibidez, atzo egin genuna, eta gaur egin behar duguna, beraiekin egiten nahi gea lanean. Osa, elkarrekin egiten nahi gea, prestatzen egon gea atzoko, egun osoko, edo goiz osoko mainguruak, eta gaur, hori, ordu bete beharru, izan behar dugun ekintza, ez? Ekintza salatzeko industrian dauden sexu gehiagikeriak. Aipatu duzu hainbat ekimen antolatu dituzuela zinemaldian, baina hortan pixka bat horrela gozartuko naiz. Orain azkeneko galderatxo bat egin nahiko nizueke hori baino lehen. Azkenean, jendeak egongo delako pentsatzen, ez? Zinema munduan zertarako behar den elkarte feminista bat, edo zenolako salaketekin gerturatu daitezken langileak bertara esan duzue, azkenean ikusgarritasuna ematea ere badela helburu bat. Beste helburuak zein dira, zaintza, suposatzen dut irati. Bai, babesa oso beharrezkoa da, industrian hainbat eta hainbat sexu indarkeria ematen ari da, eta ez gaude babestuta, bai dela matxismo estruktural bat dago oraindikan, eta hori dena salatu egin behar da, eta hori dena aldatzen hasi beharko gea. Orduan bai beharrezkoa da. Honen bidean, ez, aipatu dugu zinemaldian sortu dituzuela erakundearekin batera hainbat, pare bat ekintza antolatu direla zinemaldian. Lehenengoa atzo egindako jardunaldiak izango ziren, ez da? Orain hartu usteet, 2. edo 3. edizioa da egiten duguna. Osea, azken urteetan, hasia ginen, hori, bai, guztiak egiten genuen. Hori, usteetaz ginen, landabizi inguru batekin, eta atzoia, egun oso, atzalde goiz osoko inguruak izan ziren. Eta gaur ez eta dizuet, sexuen, indarkerien aurrean dauden, emango dira ezagutera, egon dauden informeak, txostenak, eta hortaz gain, ekintza bat, ahotsa emango zaie, testimonei, osea, biktima jasandako testimoniai. Eta bai, bereiekin, nik uste gero eta elkarrekin gauza gehiago egiten nahi geha. Ez bakarrik hauekin, adibidez, guk ere sartuta gaude eguan, Europako emakumeen elkarte batean, edo emakumeen elkarte feministan, eta saiatzen nahi geha, hori da esaten genuen galdetu jazu aliz, lotgunea edo lotura izan zian hori, sare horiek sortzea talde ezberdinekin. Eta bai, orainek ere gauza asko egin daitezke, ez? Lehenengo galetzen duzu zergatik. Bitu, nik esango dizut beste datu bat, 2016an gu sortu ginenen, kasualidadez,
nik uste Eusko Jaurlaritzan babesa doka, baina ez dut esango, ez duen jarriko eskua mai gainean. Kulturaren euskal behatokiak txosten bat atera zuen. Eta txosten hori izan zen, hori ikus-entzunezkoan zeuden desberdintasunak, ez? Eta, bueno, egin zuten txosten mardul bat, eta horietako gauza bat oso potentea izan zen, esaten zutena non ikus-entzunezko karreretan gehien bat emakumeak zeuden, baina gero industrian hori izan islatzen. Guk orain eskatu dugu berriro txosten hori berriro egitea. Ze uste dugu, batetik industria asko garatu delako, eta bestetik nik uste gure lana dela bitartean, hori ez da gainditu, jarraituko dugu seguramente desberdintasun bat egongo da, baina ez dakit guk sentsazioa daukagu hori gero eta estuago da arrakala hori. Eta espero ezagun egin dezatela eta datuak eskuartean ukitzea eta datu horiekin benetan guk sentitzen duguna, guk ikusten duguna hori ikusten da, islatzen da, ez? Gero eta emakume gehiago bai zinean ikusentzunezkoan eta arte eszenikoetan daudela eta gure ahotsa garrantzitsua delako. Pixkanaka, bai sartu nahiko nukela eta iruditzen zait interesgarria lantzea atzoko jardunaldietan zer garatu zen, bai galdetu nahiko nizueke atzo nola joan zen eguna, eta, zein zen helburua hasiera batean, eta zein izan ziren ateratako ondorioak. Helburua izan zen, estatu mailan dauden elkarte feministak batzea, eta hitz egitea bai beharrezko diren gaietaz, ez? Indarkeriaz, salaketaz, eta gero ere bai emakumea ahulduntzea eta sare bat sortzea. Ekitaldiak, jardunaldiak oso ondo juntzian, salatena tope zeuden, eta bai, faltatzen zaigula igual gizonezko gehiago sartzea, ze, klaro, txarla hauek eta elkarrezketa hauek batez ere gizonezkontzak dira, behaieke bai entzun dezaten, baino emakume pila bat zeuden, sala beteta zeon, eta pixkanaka aigea gure ahotsa entzunarazten. Gaur, jarraitu lasai Kristina esan. Gaur aipatuzu Kristina ekintza bat izango dela atzokoa jardunaldia bat, gaur ekintza bat aldarri hauek zabaldu eta gero zein da espero duzuen erantzuna edo... Guk aia lantzen, adibidez hemenek, espero dugun, kontatzen naiz, lehendabiz eta ben gaurko jardunaldian bi txosten aurkeztuko dira. Batean, hemenek Euskal Herriko Euskal aktoren batasunarekin egiten nahi den txosten bat, emakundaren laguntzaz eta EHUren laguntzaz ere, tartean daudelako langile dielako, honetan, eta txosten hori egiten egia da pitin bat, radiografia bat, ikusteko nola dagoen indarkerian gaia zinean. Eta orduan, zinean eta ikusentzunezkoan, eta artestenikoetan, segure arloa ere artestenikoak badia. Orduan, horrekin burutu nahi dugu protokolo bat, non protokolo horiek babestuko gaituzte, batez ere emakumeiz, baina ez da bakarrik indarkeriak ere beste pertsona batzuk ere harrapatzen ditu, baina batez ere emakumei. Eta hori izan da, gaur aurkeztu behar ditugun lehenengo datuak emango ditugu primizian. Gero batetik zinemak egin zuen txosten potolo hori berriro ezagutzera emango da, eta gero emango da andaluzek daukaten buenas praktikas edorragako zerbait txosten bat. Baina horri lotuta, eta gero biktimen testigantzak eman ondoren, egin behar dugu dei bat, guk eskatu behar dugu, elkarte feminist markatuk, elkarte feministe guztiek egin behar dute agiri bat, non eskatzen dugu, batetik protokoloak erakundek egin detzatela, babestuago izatea, industria izatea, kontutan izatea indarkeriak daudela, eta hori eskatuko da. Eta espero dezagun, gero eta jende gehiago bat egitea guk eskatzen dugunarekin, eta... Ekintza hau 12:00 izango da, beraz guk justu saioa bukatu eta ondoren beraz adi egongo gara gertatzen denarei, adi izango gara, eta, besterik gabe Irati eta Kristina, mila esker hau guztia ondo azaltzeagatik eta tartetxo bat hartzeagatik
guretzako eta espero dut ekintza ondo joango dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bederatzi minutu goizeko 11etarako hemen elkarteko kidekin egin ditugu azken minutuak eta segituan Ander Lakaierekin ere egingo ditu urrengoak. Gai asko dabiltza nolabait zinemaldiaren pelikulen periferia horretan eta hoien artean gaur aipatzen ari garenetako batzuk gazte epaimaiaren muinean murgilduko gara, dagoeneko gurekin lehen kafe hartu zuen protagonista batekin. Nire itzazora itzuli naiz, bidaian joateko aurrera, ta izkutatu dudan kemena, berreskuratzera. Askotan aipatzen dugu lehen kafe bat hartzen dugunean gure gonbidatuekin. Topatuko dugula aitzakiaren bat bigarren kafe bat hartzeko, horrela bizi gara saio honetan aitzakiak topatzen. Ander Lakaierekin Amaia Quiroga eta Omar Somai izan genituen, ama bigarren antzerki arinaren jardunaldietan Alex Angulo sari irabazi zutelako. Fumas lanarekin kasu horretan. Baina uste dute gaurkoa bezalako beste aitzaki asko ere emango dizkigula datozen hilabete eta urteetan Ander Lakaiek gurekin egoteko. Aktore, sortzaile, eta gaur gurean aitzakia gazte epaimaileko kidere badelako. Ander Lakaie, egun hon eta ongitorri berriro bigarren kafera. Egun hon. Ondaltzara? Oso ondo, pixkat nekatuta. Nekatutak garete egun hauetan pelikula pila bat ikusten, baina super pozik. Pelikula pila ikusten eta batzutan hilarak egiten, ea beste pelikula gehiago ikusteko sarrerako xkorren bat erortzen den azken minutuetan, ez da? Bai, inoiz ez delako nahikoa. Lo hartu duzu pelikularen batean? Ba ez. Serio? Bez, bai, eta arraroaz, askok siratxoren bat bota dute. Nik atzo pelikula bat ikusi nuen, eta pelikularen bigarren minututik kredituen ostean jendea txaloka hasi zen arte, pertsona batek sekulako lokuluska bota zuen, eta inbidia mantzidan, Nik atzorik atzo ikusi nuen el mensaje, gero aipatuko dugu, Horizontes Latinos, bat ere gustatu izan pelikula. Naiz eta Berlinen saritu zuten. Bueno, baina esker... Baina, atera nintzen esaten, hamarkada hontan ikusi dudan pelikularik eskasena zela. Hori, asko esatea. Bai, ikaragarri... ez dakit, nire gustotik kanpokoa esango dut, ez esateagatik oso txarra zela. Baina, bai, pelikula... niretzako insustantzial erabat utxa. Inongo narratibarik gabea, ez da zer gertatzen gidoi ikuspegitik. Eta ni oso zine kostumbrista minimalistaren zalea naiz. Baina, emaiazu zerbait. Bai, mira, ados nago pixkat horrekin, kartu geha gazte peimaian, gara 150 gazte. 150, hemen 150 gazte, bai. Estatu guztitik etorretakoak, de hecho, nietorri nintzen pentsatzen aurkituko nitula lagunak, eta euskaldunak gara 3. Bai. Eta, pixkat, gero komentatzen ditugu pelikulak, aman komunen jartzen ditugu ikuspegiak, eta guri esleitzen zaizkigu 16 pelikula. Hortik 13, dia New Directors, zuzendari berriak, eta beste 3, dia Horizontes Latinos. Eta, hemen iadanak geha zinegile, amets hori dakaguna edo bide horretan gabiltzanak, eta asko ikasten ari gara. Eta holako tertulia batean, komentatu genuen, zuzendari berrietan, asko errepikatzen dela, zuk esaten dezuna, plano oso luzeak, eta batzutan, igual sustantzia gutxikin. Nahi guzazeit, zine latinoamerikar minimalista, eta flipatu dut urtetan, ez dakit, sorinen zinearekin, edo aristarainen zinearekin, maixulanekin, minimalismoa, plano luzeak, pelikula motelak, baina ederratasun eta
gaitasun narratibo ikaragarria dutenak. Bai, askotan daude oso idei politak, baina gero, bueno, dira lehenengo pelikulak, bai, guari gara horiek epaitzen eta ikusten, baina segurazki gero gu jarriko geha eta horrelako pelikulak egingo ditugu. Zinema egitea oso zaila. Oso zaila, hori. Delako. Baina bai, denetarik dago. Denetarik dago. Zuk, aipatu izkiazun bi izenburutatik, bat behintzat, jende gehiago gero aipatu dit, eta gaina gogoratu nintzen eso. Ostras, Anderrek esan zidan bat Apples, eta bat batean topatu nuen esango nuke izan zela, Ignacio Arakistain musikaria, eta esan ziren, bat Apples ikusi nuen da ikaragarria. Eta gero, ez dakit gaztesitarretako batek ere, ez omentzidan esan desan, ostras, ja, 3 pertsona oso referentziazko esan didate bat Apples oso ondo dagoela, eta uste dut hori izan dela zure New Directorseko fetitxo horitako. Momentuz, izan da nire guztokona. Atzo ikusi genuen Un Poeta, ekoizpen kolombiarra, eta bai, pasada bat, osea, Un Poeta, albezu ikusi, baina bada Applesekin ni badakat nire pixkat atxikimendu hori jorratzen duelako hezkuntza mundua. Nik magisteritza ikasi nuen, eta orduan ikusi ditut kontzeptu pila bat jorratzen diana pelikulan, era oso satiriko, humoraren bidez oso ondo. Jorratzen da nolak klasean egoera violentoak, ikasle violentoak, horiek apartatzeko arriskuak, baina era oso divertigarri eta umore beltza erabiliz. Ze ona. Ba, bi horiek izan dira pixet azpimarragarrienak, baina nolabait esateko, gazte epaimaiaren giro honetan, denak ibiliko zarete pixket indarrak ahituta. Bada nolabait gazetasun horretan energia askorekin gauza asko ikusi nahi ditut, baina gero irizten da puntu bat, igual badago inflexio puntu bat, zinemaldiko X egunean, ez dakit iritsi den, pixkat pintxazito eta gero ja pixkanaka erritmo hartzea, ez? Bai, egia da, pelikula gehien eta gatela tempo mantxo bat. Eta, bueno, horiek niri gustatzen zaizkit, baina egia da, atzu 4 pelikula ikusi genitun. 8 ordu metraje egun berdinean. Karo, juten da kumulatzen. Zuk badakizu pelikula... 8 izan duzu? Osa, 4 pelikula, 8 ordu osatuta. Hori da, 8 ordu, hori da. Noski, zuk badakizu momentu baten ikuspegi galtzen dezula pixka bat. Ez da, beste pelikula ikusita, nekatuta zaude, beste pelikula mantxo bat, igual ez dezu berdin jasotzen, orduan hori bai kontuan hartzen da. Gaina, epaitzeko prozesua zaila da, izan ere, gu joten gara gure akreditazioarekin, gure QR-arekin, eta atean bertan, tablet batzuk daude, horrekin pasatzen duzu QR-a, eta bertan bozkatu behar duzu. Hau da, hausnartzeko denbora tarte hori, oso txikia da. Osea, jonbazta erabakitzen pelikulan zehar. Zaila hori, Oso zaila, oso zaila. Askotan, bueno, ni pasa zaitez, hori batean nik ere 4-8 orduko saioietako bat egin nun, egunero 4-6 ordu ere jaten ari gara, eta batzutan pelikulatik ikusi eta behar duzu, distantzia bat hartu, eta esan, ze iruditu zait pelikula hau, ezta? Bueno, dastaketetan bezala, ez? Uste dut, ardo dastaketetan edo horrela batzutan kafea ematen dizu ardoa eta tartean pixka bat haua garbitu eta berriro ez nahasteko gauzak eta bai tartea behar da. Hemen ere pelikula eta pelikula artean, ez dakit kafea behar dena, baina... Ba, nein ez, iten dut hemen pelikulak ikusi, gero, etxea jun, ¿cómo conocía vuestra madre? Cerebro off, pixkat. Ze ona. Eta gero, gugunen berriz. Zein izango zan zuen telesail Cerebroa zeroan jartzeko telesaila? Asko izan daitezke. Asko. How I Met Your Mother aipatu du Anderrek, baina... Sitcom bat, nik uste dela... Friends, Modern Family, horrelakoak. Del Palo, sitcomak eta... Martin. Martin, baina izan behar du, niretzat, ja ikusita dauzkazunak. Claro. Hori. Badakizu zer gertatzen den. Martin nik deskartatuko nuke ekuaziontatik. Azalduko izu zergatik. Ez da komfort sitcom bat, zuretzat? Bai, bada, baina uste dut... Euskal aktore asko zinemaldian ari garela ikusten, eta pixkat banandu behar ditugula iragan telebisibo hoietatik, ez? Ere bai, begia. Ez dut hori kontuan hartu, baina... Uste dut, Soroize Maspalomasen ikaragarri dagoela. Lortu nuen ikustea. Bai, topatu ginen Inigo eta biok Maspalomasen kolan, berak sarreaztekan eta nik ez. Gauza guk akreditazioarekin
ordu erdi lehenago joten bazeako lara, eta gonbidapenak sobren badaude lortu ditzazkezula. Nik ez nuen lortu. Baina, topatu nintzen lagun batekin, egin zuela, bueno, Ander Sagardoirekin, ekoizlea, eta lortu zidan gonbidapen bat, kursalan ikusteko, handian, eta gozatu nuen pila Maspalomas. Ziona, hori, akaso ikusten balin baduzu soroiz etxean, 2000 hamarkadako telesail batean pixkat zapuzten dizu Maspalomas ikusteko aukera, ez? Bai. Horregatik nion. Maspalomas izan zen pixkat kafe hoi... Ze ez dakit aposta ban ala ez, baina jarri ezkeguten pelikulak, gazte epaimaiari, dakate gai antzekoak. Danak protagonistak dira edo umeak edo nerabeak, daude coming of age pila bat. Danak dira landa eremuan, danak dira pobrezian, ezakit, familia pobreen inguruko pelikulak, eta gaia pixkat errepikakorra egiten ari zaigu. Bai, eta orduan, Maspalomas ikusi nuen, eta karo... Izan zan mojito bat. Karo, da coming of age bat, baina beste coming of age bat, Maspalomasena. Zeona. Aizue, segituan jarraituko du Anderrekin, eta segituan Sara Fantoba ere gurekin izango dugu, dagoeneko iritsi da gure Zurriolako estudiora, eta jone batzuetan inguruan ere aritu behar dugu, eta sakon gainera, atzu ikusi genuen lantalde guztia iritsi ginen aretora, eta antxe egon ginen, baita solasaldia ikusten ere, baina azken ordukoaren bila egin behar dugu saltotxoa, ze gure Bilboko estudioetan, Itxaso Leon lankidea zai dugu. Itxaso, egunon? Kaixo, egunon Inigo eta egunon entzuleok, birpasatuko ditugu uneko aktualitateko hainbat gai, aipatzea nazioarteko hainbat estatuburu, bi estatuen soluzioaren alde lerratu direla Palestinari dagokionez, estatu batuak eta Israeli aurreginez, estatu frantsesa eta Saudi Arabiak antolaturiko bi estatuen konferentzian, Frantzia, Belgika, Luxemburgo, Malta, Alandorrak Palestinari estatu aitorpena eman diote. Aintzatespena ezberdina da estatuaren arabera, estatu frantsesak ala Belgikak Gazako zerrendan baituak dauden pertsonak askatzea ezinbesteko baldintza dela zehaztu dute aitorpen prozesu osoa gauzatzeko. Aurretiaz Erresuma Batuak, Kanadak, Australiak eta Portugalek eman diote estatu aitorpena Palestinari. Eta zentzu honetan, goiz honetan bertan jaso dugun beste albiste bat da, oraingoz baieztapen ofizialik ez badago ere Europako futbol elkarteak UEFak astearte honetan bozka lezakela litekena dela Israelgo selekzioa eta taldeak futbol txapelketatik kanpo uzteko proposamena bozkatzea. Hala diote kazetaritza filtrazio batzuek, baina ez dago oraindik horren inguruko baieztapen ofizialik esan bezala. Israelgo taldeek eta selekzioak futbol lehiaketetan parte hartzea ez da berez hain garrantzitsua kirol mailan, baina munduan proiekzio handiana duen kirolean urratsori emango balitz, domino eragina izan lezake beste diziplina batzuetan, hala nola saskibaloian, eta Israel horretan ari da esportwosin alegia zurik eta dinamika zabalari ekiten. Gurera etorrita, aipatuko dugu Ertzaintzak 28 urteko gizon bat atxilotu duela, 3. atxilotu bat igandean Bilboko Fika kalean izandako hilketarekin zerikusia duelakoan. Susmagarria Bizkaiko hiriburuko ertzainetxean agertu zen eta han atxilotu zuten. Guztira Ertzaintzak esan dugu 3 atxiloketa egin ditu azken orduetan, lehena Bilbon, 2. Getxon eta 3. ere Bilbon, ustezko inplikatuetako batek bere burua entregatzea erabaki duenean. Atxilotuak 31, 21 eta 28 urteko 3 gizon dira, Ertzaintzak zabalik du ikerketa Fika kalean gertatutako argitzeko eta atxilotuetako bakoitzaren parte hartzen maila zehazteko. Eta begiratu azkar bat errepideetara, esan behar dugu uneotan, goizeko 11 eta 5 diren honetan, 7 kilometroko autopilaketak ditugula AP8ko 0. kilometroan, alegia Irunen eta Baionako norantzkoan, adiberaz puntu horretan. Hemen txutzeko dugu informazioaren eguneratzea eta 12etan itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaz aurrera, eguerdiko 12etan informazio gehiago izango dugu hementxe. Zuekin naiz irratian 2. kafean jarraituko dugu, azken minutuak egingo ditugu Ander Lakaiarekin, ari gara berarekin nolabait aipatzen, gazte epaimailan parte izateak zer suposatzen duen, zenbat pelikula ikusi eta zenbat borroka, New Directorsetik kanpo ere badirelako ikusi nahi izaten diren pelikula batzuk, baina aipatu behar dugu, gaur bertan, arratsaleko 7:30, leietik kanpo, baino sail ofizialean dagoen She Walks in Darkness, edo Un fantasma en la batalla, pelikulan ere papertxo bat baduzula. Zinemaldi honetan baduzu zure momentu ere. Bai, badaukat.
Horretan sortu baino lehen, bai, komentatu nahi nun, gaur gazte epaimaiari tokatu zaigula ikustea, dakagu arratsaldean, Aro berriak euskal pelikula da, daukagun pelikula euskaldun bakarra, eta amorratzen nagola ikusteko. Ostegunean izango da gurekin irati, baina gaur arratsaldeko 4etako pasea duzu? Bai. Nire bertan izango. Epa, ikusiko gea. Eta bai... Baina un fantasma batalla bai. Bai, erronka pelikula hori. Paper txikia daukat, baina, potentea izango den pelikula bat dela uste dut, Euskal Gatazka joratzen duen pelikula bat, beraz, hitz egiteko emango du. Eta, erronka dela esaten dut, hemengoa izan da, nik usteet, gure historiak kontatzen ari direla beti kanpotik, eta aktore euskaldunoi tokatzen zaigula askotan aurpegi ematea edo kontatzea. Orduan, askotan, naiz eta ikuspegiarekin erabat ados ez egon, olako aukerak hartu behar dira. Eta hau izan da nire kasua, paper txiki bat daukat, nik ikusi dut pelikula, esan dezaket, bihar ikusikoet pantailan dian, kursalean, eta, esan barret, pelikula oso bat dela, oso ondo dagoela kontatuta, zinematografikoki lenguaia oso ondo manejatzen duen pelikula bat da, notatzen da atzean daun jendea Baionaren produktona da, azken pelikula egin dutena izan da La Sociedad de la Nieve, eta zuzendaria Agustin Díaz Llanes da, 70 urte dazkaia Agustinek, animatu da zuzentzen, ze momentu horren hasiera baten ez zuen zuzendu behar, baina animatu zuten pelikulak autoria kutsu hori eukitzarren, eta nire ustean lortu du. Susana Baitua, Andres Gertrudix, Iraia Elias, Raúl Arévalo, Ariana Gil, besteak beste, baipatu bezala, pelikula honetan, Un fantasma en la batalla, pelikulan ikusiko dituzuenak, eta tartean Ander Rakalle ere, bere papertxo batekin. Nik azken gauza galdetu behar dizut. Ez da oso serio hau. Nik uste ditut hor kanpoan, txaketarekin, oso look zinematografikoarekin, ikusten zen, ez du ezagutu gaberen norbaitek pentsatu guruke hemen, bis aktoral edo bis zinematografiko bat badago. Eta kafearekin, eta horrela, lehiotik barren ikusten nuen hortan, zinean oso presente dagoen, akaso bizitza realean, baina presentegoa dagoen zerbait bilatzen ari nintzen. Eta zen tabakoa. Sekuentzia zinematografiko horrek zigarro bat zekarren, eta galdetu behar dizut, fumas? Ostras, ze ona! No fumo. Oso ondo. Pena, baina bai, egia da, look pedante honi, akreditazioa barne, pegatzen ziola zigarrito bat. Ander Rakalle, mila esker gaur ikusiko dugu elkar Aro berrian, eta gero komentatuko dugu. Bai, super ondo. Zuk ja balorazio eman daukiko duzu akaso? Bai. Azkar batean? Bai. Eta gero kontrako iritzi batera eramaten mazaitut berandu izango da. Bai, beraz, hobetu ez dugu itzen gotea, listo. Bueno, bai, total, ez zer aldatuko, ez? Ez. Eskerrik asko. Zue, mila esker. Entzuleok 11:09 minutu, ia 11:10 minutu, bagoaz aurrera eta Sara Fantobarekin Jone batzuetan filman murgildu behar dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Zinemaldiak urtero Donosti hartu egiten gaitu. Pelikula bat ikusi antzoki zarrean eta parte zarretik pintxoren bat jan, Victoria Eugenian beste bat ikusi aurretik. Zurriolako ondartzatik paseatu izozki bat janez, eta Moneoren kuboi begira jarri pentsatuz nor izango ote den alfombra gorretik dabilen izarra. Gerturatu, ahalden guztia, kursal pareko esitxuriek uzten dizuten erarte, eta irriparrekeinu bat egin esi horiei kontxako barandako ikurra jarri dielako norbaitek. Taxiekin borrokatu, hori ere, oso donostiarra delako. Eta elementu hauek guztiak edukiarren, donostiartasunak maila gorena joarren, atzo Bilbon egon nintzen. Bilboko festetan, aste nagusian, Marijaiarekin, txupinazoan, konpartxetan, horixe baita Jone Batzuetan filmaren elementu nagusietako bat, Bilbo. Jone Batzuetan ez litzakeelako Jone Batzuetan izango, ez balitz Bilbon grabatu. Hogei urteko Jone aitarekin eta Marta aizpa txikiarekin bizi da. Aitak lana utzi behar izan du bere Parkinsonaren ondorioengatik. Kanpoan, festa, moxkorraldiak eta musuak. Barruan, zaintzai errola kezkak eta beldurra. Kaskagorrira joan zaitezkeelako bai, baina Asterixen edabe magikoak ez dituelako gaitz guztiak sendatzen. Eta filmaz hitz egiteko hemen dugu dagoeneko filmeko zuzendaria, Sara Fantova. Egunon, Sara? Egunon, kaixo. Zer nun zaude? Ondo, apurra nekatuta. Nekatuta, normala. Atzo parranda egon zen pixkat? Ez, baina ja como egun asko hemendik eta etxetik kanbordoan, apurra nekatuta, baina posik. Normala. Ari gara zuzendariei galdera bat egiten eta nahi genukezuk ere erantzutea, eta galdera da ea gogoan duzun zineman ikusi zenuen lehenengo pelikula zein izan zen. Zineman? Bai. Ze batzuk oso argi goratzen dute esperientzia hori. Baina ondo ari da, niri ere hori egiten zaitzaia, zineman. Bai, bai. Haurtzaroko pelikula bat buruan, eta ez dakit izan zen... Esperientzia, zinema aretoko esperientzia. Osea, ez dakit izan zen hori, baina nire lehengo oroitzapenak dira, o El Señor de los Anillos edo Lara Croft, ez dakit. Una de esas izan zen. Ez dakit. Ba, oso ondo, zerrendara doa eta orain bai mamian sartuko gara Jone Batzuetan ikusi genuelako atzo eta horren inguruan hitz egin nahi genuelako. Nik aipatu dut Jone Batzuetan ez litzakeela Jone Batzuetan izango ez balitz Bilbon grabatu. Ados zaude esaldi horrekin? Bai, gana ados. Bilbo da elementu garrantzitsuetako bat. Gero sartuko gara gian teknikoki ere zer suposatu duen pelikularentzat horrek eta nola egin duzuen, baina oso argi zenuen hori izango zela zure pelikularen estenatokia? Bai, hasieratik geneukan oso argi, Bilbon grabatu nahi genuela, hori seguro, eta aste nagusia izan behar zela pelikularen kontekstua edo, bai, eta hori, bai, pelikula, oso argi geneukan, ze azkenean zen nire desiretako bat, orduan saiatu ginen hori guztian kajatzen pelikulan. Sara, nik egun hauetan aitortu dut pelikula desenterekin negar egin dudala. Jone Batzuetan erekin ere negar egin du. Baina, negar egin nuen pixkat goiz. Alegia, trailerren ikusten den jaien hasierako sekuentzia horretan, ja negar egiten hasi nintzen, pixkat. Eta galdera da, edozein pregoik berdin funtzionatuko luke pelikula honetan, edo pixka bat zorionek hori izan zarete Aioraren abesti horrekin eta momentu horrekin? Ni uste dut sorte asko dugula. Osea, bai uste dut edozein pregoik emozionatu alko zuela. Osea, azkenean ni joan naiz pregoi askotara eta askotan emozionatu naiz, da momentu oso epikoa. Baina bai uste dut sorte handia auki genuela, azkenean Aiorak egiten duen pregoia, bai Txupinazoan zein gero Marijaiarretzen denean, zer ikusia dauka pelikularekin, eta hitz egiten du pelikularen inguruan. Orduan, ez da bakarrik emozionantea dela, baizik eta kasualitatez dagoela hitz egiten gu hitz egin nahi genuenaren inguruan, ez? Orduan, hori bai izan zen sortea.
Filma abiatzen da, testuinguru horretan, eta ipatu bezala, Goiuri galdetu dizu ez, Bilbok hartzen du pixu handia, festek ere hartzen dute pixu handia, eta nolabait sortzen dute ez, olako imaginari bat, olako testuinguru oso bat, protagonistaren gorabera hoiei nolabaiteko oinarri emateko, ez? Bada, pentsatzen dut, jakingo zenuela nondik abiatu eta gerora pertsonaia nola jokatu, baina oso ondo ezkontzen dira, Olaia Guaioiren pertsonaia hori, eta azte nagusia bera. Zenbat eragin du batak bestean, alegia, jakiteak hau azte nagusian kokatu nahi dut eta pertsonaia osatzen joango naiz, edo pertsonaiak hau kontatuko du eta azte nagusia topatu dut hori egiteko aitzaki bezala, ze ordenetan uste duzu gertatu dela, edo zenbat eragin du batak bestean? Osea, bai izan da zaila egitea puzlea apur bat, ez hainbeste pertsonaiarekiko, baizik eta azkenean, pelikulan daude bi mundu, etxeko mundua eta jaietako mundua lagunekin, olgarekin, orduan, uste dut zaiena izan dela hori dena enkajatzea eta nola mundu batek hitz egiten du bestearekin, eta nola batek dauka konsekuentzia bestean, ez? Eta hori bai izan da, uste dut, komplejoena gidoia egiterako orduan, baina pertsonaiarekiko ez dakit nizen ditzen dut, azkenean, bai Jone zein Olaia, Bilboko jaietako kontekstua edo zein jai herriko kontekstua, azkenean normala bizi duen kontekstu bat da, ez? Orduan hori ez dut uste zaila izan denik enkajatzea, baizik eta bai puzlea egitea pelikulan dauden gai guztiekin, ez? Zaintzak, amodioa, hori guztia enkajatzea bai izan da komplexuagoa. Puzle horien artean badago alako begirada antropologiko bat, antropologiko-soziologiko bat, amodioa ipatu duzu, eta Jonek topatzen du amodioa, bere giroarekin erabat uztartuta ez dagoen giro batekin, ez? Eta bilaketa horietan ere, hori erakusten da, ez? Jaietan bi giro bezala ere badaudela, eta nolabait, Jonek baduela amodio bilaketa horretan talka bat amodioak berak planteatzen duena, neska bat gustatu zaio eta horari dira, baina beste bat sozialagoa ere, ez? Ez dut hori inoiz planteatu. Egia da ni sentitzen dudala, azkenean Olgak daukala beste kontekstu bat, beste adin bat daukalako, ez? Eta agian Olga Joneren adinarekin igual zegoen kaskagorrin ez dakit, baina bai sentitzen dut beste generazio batekoa dela, ez? Beste bizitzako momentu baten dagoela, eta horrek markatzen du agian distantzia bi pertsonaia hauen artean, badaude bi konpartzak ez, baina, adibidez, ni banago kaskagorrien eta gero noa kranbala, eta hori badan hasten diren bi kontekstu ez. Baina uste dut adina dela agian hori jartzen duena gehiago. Eta bi kontestu horietan, bi pertsonaia hauetan, Jon eta Olgaren artean hizkuntza. Hori ere izan da, nolabait, bien arteko distantzia bat edo danakoa islatzeko modu bat, Joneren ingurua erabat euskalduna da, baina Olga iristen denean, Olgarekin harreman guztia gazteleraz da, hor ere badago ez dakitalako dualitate bat edo. Bai, azkenean ni, nekien Bilbon egiten bagenuen pelikula ere, pelikula bilingua izan barzela, azkenean Bilboko realitatea da elebiduna, ez? Orduan, hori bageneukan argi, eta bai pentsatu genuen nola egin elebitasun hori, ez? Eta azkenean, ez dakit, naturalena iruditu zitzaigun, ez? Azkenean, Joneren kontekstua, bere lagunekin etxean euskaraz hitz egitea eta Olga agertzen zen. Ez hasiera baten, idazten hasi ginenean Olga esen Bilbokoa. Zen kanpokoa, zegoen jaietan eta oporretan da, azkenean ni nahi nuen Ainoarekin lan egin, laguna garelako txikitatik, eta hori kontekstua aldatu zen, ez? Baina bai erabaki genuen hori guztea hor, eta hortik izatea bizkuntzak nahasten diren tokia, bai. Momentu batean, etxean ere nahazten dira, ez dira hizkuntzak nahazten, baino bai nabaritzen dela ez, beraien bi aizpek hitz egiten dutenean, euskainol puntu batzuetan ez, Martak esaten dio aizpari ia tintatu nahi duela eta aizpak eta zergatik eta euskaraz ari dira, eta Martak erantzuten dio, hau da, sartzen da ez, euskainol puntuari, eta erabili nahi dut hau pixkat egiteko lotura Martarekin, ze zoragarria iruditu zitzaigun bai pertsonaia eta baita aktoreak egindako lana. Nola topatu duzu, aktorea?
Elorri agertu zen, ze Ainoaren ama, Ainoa Olgaren pertsonaia egiten duen aktorea, Aino Artetxe, bere ama da pintura irakaslea, eta egiten dugu pintura klaseak bere etxean, agertzen den etxea da, bere etxea. Hor grabatu genuen, utzi zigun bere etxean grabatza, eta berak ematitu pintura klaseak umeekin eta gazteekin. Eta orduan Arantzak esan zigun, daukat ume bat, egin behar duena kastina. Osea, dauka energia bat, eta apuntatu behar da kastina, esaio zuen mesedez. Orduan Arantzak proposatu zion, Elorrik esan zigun baietz, eta etorri zen kastina egitera, eta gero ja kasualitate ekstra agertu zenean bere amarekin, bere ama izan zen nire txikitako monitoria udalekuetan, orduan ja izan zen match total, eta Elorrik zeukan, azkenean gu behar genuen energia, egu behar geneukan argi, Jon eta bere aita daudela bizitzako momentu baten apur bat intenso, eta daude biak hor bere mobidan sartuta, eta genekien Martak euki behar zuela, ekarri behar zuela argia, etxe honetara, umorea, eta apur bat hauek biak hortik atera, orduan Elorria gertu zenean, hasieran ez genuen ikusi lehenengo momentutik, ze hasieran igual lotxatuta zegoen, baina ja hasi zenean apur bat gurekin zabaltzen, berak badauka energia hori, umorea, apur bat makarra da, orduan horrekin argi ikusi genuen, bai. Zoragarri egiten dute, uzet kontrapuntu hori Jon eta Aitaren drama horretan, Elorrik eta Marta pertsonaiak eskaintzen duen, momentu hori oso polita da, eta inagok esaten zuenez, negarra egin genuela filmean, baina barreak ere egin genituen, eta atzo zineman parrez aritu ginen, horrelako momentutxo batzuekin, ez da? Bai, nik galetu nahi nion pixketia, Elorriren nola iritsi den hau kontatu duzun honetan, uste dut honek bidea ematen digula, beste puntu batean sartzeko. Daukagu Aino Artetxe, esango nuke dagoeneko ibilbide bat, eta esperientzia bat duen aktore bat, Joxa Mengoetxea bezalako beste aktore konsagratu bat, iritsi zen iaia karambola Elorri, eta Olaia hitz egin behar dugu, zehatzo sola saldian azaldu zen duten, nola kosta den Jone topatzea, eta Jone azken kilometroetan agertu zela, baina nola agertu? Bai, azkenean, ni banekien, niretzat pelikula sostengatuko zuena izango zirela aktoreak, orduan baneukan argi hasi behar ginela denbora askorekin pertsona hauek topatzen, bai, haiek izango zirelako pelikularen zutaberik garrantzitsuena niretzat, ez? Orduan, Amets Zuluetarekin dela kasti zuzendaria, hasi ginen urte bat lehenago neskak ezagutzen, ez? Institutoetara deitzen, antzerki eskoletara, unibertsitatean kartelak jartzen, topagunera joan nintzen hor jendearekin hitz egitera, en plan, burdantu nahi duzu kastin batera, herriko jaietara, fue un poco así loko, eta ez genak gertzen, zeuden neskak, lagunak, Joneren lagunak direnak, denek egin zuten Joneren castinga, eta oso ondo egin deutenak, baina falta zitzaigun, intangiblea den zehozer, ez dakit nola azaldu, Jone, gu imaginatzen genuena. Eta arduan jaskenengo fasean, Ametzi esan nion, Ametzi ez dakit, topatu behar dugu ez dakit nondik, beste neskatan da bat, ia agertzen den Jone. Eta arduan Ametzek esan zian, behiratu nire Instagrama, eta nire lagunen artean behiratu ea eze jende dagoen, sartu nire Instagrama, eta galituko di, eta arduan, hartu nint, ez dakit, 40 neska horrela Ametzen lagunak, eta esan zian, gehienak dira nire kuadrillakoak. Galetuko diet berriz, porque ja eskasan diet, eta ez dira puntatu. Estalkeatzea, baino kontrolpean. Hori da. Eta orduan, Ametzek ditu zituen, azkenean bere lagunak animatu ziren, eta ahora agertu zen Olaia, que, claro, Ametzeko Olaiari ja esan zion, behin baino gehiagotan apuntatu kastina, pero no le iba bien. Eta ja azkenengo tandan desesperadas etorri zen, eta hor ja pare bat kastin egin genituen, eta ja ikusi genuen argi. Jode, ikaragarria da, ez? Nola egokitu den Olaia Joneri, ez? Bai. Bueno, azaldu duzu, azkenen bilaketa horretan zegoen zerbait intangiblea dena, zaila da imaginatzen orain, ezagit guretzako zaila bada, kaso zuretzat zuzendari bezala asko zailagoa, ez? Jone batzuetan Olaia gabe, oso Jone da. Bai, beste Jone bat izango zen, beste pelikula bat izango zen. Agian ere ondo egongo zen, baina seguro desberdina izango zela. Ze azkenean guk idatzi dugu pertsonai batez, baina Olaiak jarri du asko bere partetik ere. Atzoko solasaldian ere Sara aipatu zen dituzten, ez? Zailtasun tekniko batzuk.
aste nagusiaren barruan grabatzeko, eta hor, bueno, aipatu zuten, ez, pertigista bertan zegoela, eta bai, soinu aldetik zailtasun bat izan daiteke, baina produkzio aldetik, kamera tiroi dagokionez, gauz asko baldintzatzen dira. Nolako izan da lan hori, nolako izan da borroka hori, nolabait, bueno, deskontrol edo eromen egoera horretan, pelikula baten rodajaren kontrol hori ukitzeko edo. Ni uste dut, ara ikusten genuen gauza bat hasieratik izan zen, eta esan nion como ekipo guztiari, egon bar ginela lasai, kaosarekin, eta egon bar genuela lasai horrekin, kaos kontekstu baterik, que no pasaba nada, irtetzen zena, eta bestela moldatuko ginen, pentsatuko genuen pelikula beste modu baten, baina ez genuela saiatu behar kontrola eukitzen, zelako ezinezkoa. Orduan ja energia horrekin sartu ginen txosnagunean, eta izan zen prestakuntza handi bat, ja 2 urte lehenago joan ginen horra apur bat kontekstua ikusteko zelan sartu behar ginen txosnagunean, ze materialekin, gindoazen karrito batekin, eta hor eramaten genituen kameraren bateriak eta optikak horrela, baina, klaro, ezin zara hurbilduko txarekin ere, orduan, pentsatu behar genuen, non utzi materiala, gauza, gestioko gauza asko ez, baina hori, egin esan genuen, alde batetik, nik ezagutzen dudalako asko, alde zarra, Bilboko jaien kontekstua ez, konpartzak, eta bestalde batetik, joan ginelako 2 urtez, hori ere taldearekin ikusteko ez, eta gero, konpartzekin elkarlan oso handi bat, azkenean haiekin planteatu asambladetan, haiek kontzertuak izten joaten ziren enean gu ere kontzertuko taldeekin hitz egin, eta planteatu, grabatu nahi dugu pelikula bat azten nagusian, zer iruditzen zaizue zuen kontzertuen bitartean grabatzen badugu, ez areta agertuko bakarrik soinua ez, eta orduan hori pieza guztiak joan bat bestean atzean izten, gero adibidez, aktoreak zeudenez grabatzen, eta aktoren atzean beti zegoen nire laguntalde bat, edo haien laguntalde bat, nire aizperen kuadrilla, edo beti zegoen una red ahí como de protección, ez? Eta orduan, hori guztia antolatzen joatea, gero produkziokoak horre egiten ere supersare bat, eta apur bat dejarnos llevar, eta oso kaotikoa, baina sentitzen dut dena funtzionatu zuela azkenean oso ondo, bai. Gertatzen, barkatu esan nioa. Sareari buruz, baina, sarea ipatu duzu, eta sare hori literala da, sare hori behartzen duten babes fisiko bezala rodajerako, baina sarearen ideia hori pelikulan eroso presente dago, eta jone badabilez, sare horri batzutan, pixkat bizkarra ematen, beste batzutan sareari helduta, jolas horrek ere hartzen dualako esanaia pelikulan, ez? Etxean gauzak okertzen direnen, eta oraintxe sartu behar dugula ere, ez? Pixkate joneren aitaren egoeran, eta bar, sarearekin dantza hori, orain banago, orain enago, baino sarea beti dago hor, jolas hori badagoela ere pelikulan, ez? Bai, azkenean guretzat garrantzitsua zen hor jartzea ere como fokoa ez, azkenean Jone, ez dakit, etxean aitarekin dago, ez dago ama ez, baina Jone ez dago bakarrik, sare hortik dago ama ere, sare bat dauka, eta niretzat ere garrantzitsua, horregatik ere zen niretzat garrantzitsua Bilboko jaiak pelikulan egotea ez, sentitzen dut, Bilboko konpartzek egiten duten lana ez bakarrik azten nagusian, ez egiteta urte osoan zehar, eta hor sortzen den sarea, zentzu baten, guretzat oso garrantzitsua izan zen pelikula egiterak orduan, ez? Kameretatik atzean, ez? Baina sentitzen dugu hori moduen baten isladatu dela ere pelikulan, eta niretzat garrantzitsua zen ere auzoa ikustea, ez? Jone doa ultramarinosera doa farmaziara, hor badago sare bat auzoan, ez? Gero lagunekin orduan, niretzat garrantzitsua zen hori pelikularen parte izatea, ez? Eta ez garela pertsona individualak, eta ez gaudela bakarrik, ez? Gertatzen da hori momentu batean, pentsatzen dut Bilbok eman dula hori, Jone badoa zubitik konpartxetara, eta ikusten da atzean, eta da minisegundo bat, baina pintada bat jartzen duna gure artean zaintzen gara. Eta
eta uste dut horrek ere laburbildu dezakela pixka bat mezua, pelikularen mezua baita ere, eta pintada hori gabe ere pelikulak berdin funtzionatzen du, baina keinu horrek pixka bat erakusten du baita ez, bai konpartxeek islatu nahi duten, eta baita mugimendu feministak ez, azkeneko urteetan zaintza erdigunean jarrita, ba hori ere badagoela eta batzela elementu horietako bat, eta asko gustatu zitzaiten hori, ez dakit kasualitatea den, edo ez? Osea, bada kasualitatea zentzu baten, porque beste urte baten grabatuko bagenu, esen egongo, azkenean hori da 2023, azaroko 30 egon zen zaintzen inguruko greba feminista, eta orduan azten nagusian hasi zen ja hori prestatzen, ez? Agertu ziren pegatinak, detzonezkak doaz pegatinarekin ere, egon ziren pintadak, orduan bada kasualitatea zentzu horretan, aioraren abezala, ez? Beste urte baten grabatuko bagenu, esen egongo, baina egonda, izan zen ere berezia, azkenan, haiek ematen dituzten pegatinak gure artean jaintzen gara, nire aizpak egin zitu, nire aizpak egin ditu, orduan ere zen como, eta gero Ainoa Olaso beste lagun bat zegoen hor, Ainoak ere, hori diseinuak egin zituen, orduan batean, hori dena ere pelikulan egotea, bazakit hau de kasualitatea asko eta gauza txiki asko, pelikulan batu direnak, eta bai, uste dut, esaldi horrek definitu alduera pelikula ere. Aizu eta ezin aztu, nolabait, pelikulan ere, ez dakit, lehin motiv zentrala den, baina badago ez, aitaren gaixotasuna, eta kontzeptu bat, pixkate, ikusleari ere gogor egiten zaiona, eta da azken borondaten kontzeptu hori ez, pixkate, eriotz duintasuna, eriotz eskubide, eta batez ere, agurra kudeatzeko, funtzionalidadea ez, askotan heldu bezala ere, agurra kudeatzeko gaitasun hori nahiko eskasa egiten zaigu eta joneri ere kosta egiten zaio, baina badago transformazio bat, badago lanketa bat, oso gai potoloa da pelikulak dakarrena, eta gainera, lantzeko aukera izan duzue, benetazko mediko batekin, atzo kontatu zenuten, ez nola, azkenean norberak hartzen duen parte pelikulan, gauza oso politak gertatu dira esparru desberdinetan, eta baita gai honekin ere ez. Bai, guretzat, oso garrantzitsua zen hori mahai gainean jartzea edo pelikulan isladatzea, azkenean, bizitzaren inguruan hitz egin nahi bagenuen, heriotza bizitzaren parte fundamentala da. Seguramente argi daukagun gauza bakarra, ez? Hilkoko garela, hori bezain argi ez dago beste zebez. Orduan, askotan ies egiten dugu, ez dugu horren inguruan hitz egin nahi, batez ere pertsona bat gaizorik dagoenean, ez? Edo gure gurasoen inguruan hitz egin behar dugunean, ez? Horren inguruan beldurra emoten du, azkenan ez dugulako onartu nahi, ez diegu horri aurre egin nahi, ez? Orduan, guretzat garrantzitsua zen horren inguruan hitz egitea, azkenan sentitzen dugu gure beldurrak mahai gainean jartzen ditugunean, horren inguruan hitz egiten dugunean, gure gurasoekin, gure hurbileko jendearekin, horrek laguntzen du beldur hori txikitzen, eta baita ere, gero dolu bat egin behar denean, ez izatea hain gogorra edo hain, ez azkenean, komunean jartzen duzu, bakoitzarentzat zer den garrantzitsua ez, niri ere balio egin dit, azkenean pelikula nire gurasoekin partekatu dut prozesu guztietan, ez, irakurri dituzte gidoi bertzi guztiak, eta orduan haiekin hitz egitea ere, izan da polita, ez, azkenean pelikula egiterakoan, haiekin ere planteatu dut gaia, eta uste dut garrantzitsua izan delaren niretzat, ezakit, jakitea nire gurasoentzat zer den garrantzitsua bizitzen, eta zelan imaginatzen dute haien zaintzak edo haien heriotza, eta orduan, uste dut hitz egin behar dela horren inguruan, Badago beste gai bat eta utziko zaitugu Laster zinemaldiarekin jarraitzen, baina da, artxibo irudiarena, argazkiena, nola izan dauz, argazki batzuk egiazkoak direla esango nuke, denak dira egiazkoak, zureak dira, pertsonaien batenak dira, Joxanenak bereak dira, nola uztartu duzu hori, ikaragarrizko indarra ematen dio pelikulari? Badago mix bat. Bideoak denak dira Olaiarenak. Agertzen diren bideoak denak dira Olaiarenak txikitakoa. Beraz, barkatu, Olaiak azken momentuan agertu eta zure jone gorpuzteaz gain ekarri zuen besazpian opari bat. Eta gainera hori gu ez geneukan planteatuta, gu gidoian ez egoen, grabatu genuen pelikula hori ez geneukan pentsatuta, eta montajean geundenean, laugarren bertsioa horrela, sentitzen genuen Uriolekin, montadarekin, zer falta zela ulertzeko bai emozionalki, zein razionalki,
iraganeko kapa hau, osea, amaren, ez dakit, fantasma hori hor gaineti dagoela denbora guztian, ulertzeko zer falta zela. Eta orduan, hasi ginen argazkekin frogatzen, baina ez no akababa, eta orduan eskatu genizkien Olaiari, pues, ea zituen bideak, porque ez genekien. Eta batean agertu zen bera eta bere ama, pila bat ordurekin, eta orduan izan zen opari inkreiblea, ze, klaro, gainera, ez ziren bakarrik bideoa, ziren bideoak denak bere amagatik grabatuak, denak bere amaren ahotsarekin atzetik ez, orduan izan zen, como, eske daukagu bertsonaia hemen, sin querer. Orduan, bai, izan zen ordu guztia horiek begiratzea, eta horrekin, pelikularen beste kapa hau bukatzen sortzea. Eta gero agertzen dira argazkiak ere, eta argazkiak daude nire argazkiak, daude Joseanen argazkiak, daude Olaiaren argazkiak, eta hori egin dugu mix bat guztien inguruan hitz egiteko. Ze ona, nik atzo pentsatzen nuen, eski momentu zen, Olaiaren antza dauka, ez? Nola egin dute hau, eta bera zen, bueno. Eta gainera, izango zen ezinezkoa hori egitea, ze bideotan hasten da 2 urterekin, eta bukatzen du 10 urterekin, orduan hori grabatzea, izango, imposible. Guk atzo ikusi genuen, baina iraiaren 12an hasi zuen ibilbidea zinema komertzialetan, eta orduan, jendeak ja ikusteko aukera izan du, eta ni eri nintzen sare sozialetan kutskusiatzen eta olako gauzak irakurri ditut. Jone Batzuetan filma ikusi berri, film ederra, zaindua, entretenigarria, unkigarria, ikusteak merezi du. Id al cine a ver Jone Batzuetan, un homenaje precioso a Bilbao, su gente, idiosincrasia, konpartxak, su euskalki, pura vida, fresca, directa. Jone Batzuetan zein xamurra, gogorra, egiazkoa, gizatiarra, larritasuna sortzetik bizipozaren eta itxaropenaren mugetaraino zaramatzan filma, Bilbo eta aste nagusia bikain islatuta, zein gustora ikusten den Jone Batzuetan. Esto no es una película sobre la escena nagusia, esto es cine con mayúsculas y debe estar desde ya en las conversaciones de los Goya. Cine que huele a realidad, del que duele y del que sana. Jone Batzuetan, ginen, geunden, genbiltzan, gaur ezinean, gaztetasuna, gaixotasuna, Bilboko jaiak etxea, noiz igaro ginen argitik itzalera. Dena kontrolpean geneukala uste genuen, baina ez, unkigarria gurea guretik munduarentzat. Tamalez jaiotzek eriotza duzor, zein ederra Jone Batzuetan. Zer sentitzen duzu horrelako iruzkinekin, horrelako feedbacka edukitzen ari dela pelikula? Super posik, oso posik. Azkenean ez naiz saiatzen esartzen asko sare sozialetan, pero dirako apur bat agobio, baina bai jasotzen ditut WhatsAppetik, zen nire lagunek begiraz ere esan dute, orduan jasotzen ditut mezuak, eta oso posik, ze azkenean pelikula egiten dugu horretarako, ez? Jendearekin partekatzeko eta zer kontatzeko, azaltzeko eta baita ere emozionatzen saiatzeko eta alba da elkarrizketa bat sortzeko ere, ez? Orduan, superposik, azkenan sentitzen gaude, pelikula jasotzen ari dela gu pentsatu genuen moduan. Orduan, hori gertatu izana, superopari inkreible bat, egindako lanagatik, ez? Así que oso posik. Nik bi galdera bukatzeko, Olaiak nahi du jarraitu izaten aktore? Bai, Olaiak ezekien, baina topatu du bere bokazioa pelikula honekin. Osea, berak ez du inoiz antzestu, baina berak ikaskitu arte ederrak, eta berak, badauka artearekin konexio bat, baina orain arte ezekien oso ondo nondik bideratu sortzeko eta komunikatzeko nahi eta behar hori, ez? Eta batean pelikularekin topatu du eta ulertu du hortik egin nahi duela eta jarraitu nahi du antzeste, jarraitu nahi du pelikulak egiten eta oso posik dago ere. Eskerrak, ze disgustu erramango liguke esango balu ez, jazta, nik egin dut egin beharrekoa. Badugu Euskal Herrian ezagutzen ezkenuen aktore puska bat, oiurik Goiak aipatu ditu, iritsiko dira izendapenak eta sariak iritsi behar badute, baina uste dut saririk handiena pelikula bera jasotzen ari den maitasun eta kritika hori ere badela. Eta gurtu aurretik, gure diamantezko gosariak sekzioak gaur Sara Fantobaren da, beraz, Gronx jatetxeak onbidatzen dizkigun gosari diamante dun eta derro horietako bat dasatzeko aukera izango duzu. Kartera kutsi dizute dagoeneko? Karta, ez. Bale, lasai, guk gugara Arautz Benediktinuen oso zaleak. Aitziberrek esan zigun, lehengoan esan genien aizuta, etorriko balitz Angelina Jolie ona, emango zineok ego saltzen,
eta hola begiratu zigun esan zion, Zaldibiko arrautzekin zerbait egingo genuke. Arrautza benediktinoak Zaldibiko arrautzekin eginda daude, izokinarekin, maskarada txerri urdaiazpikoarekin, maskarada kabezalarekin, gauza asko daude bertan, beraz hurbildu, Imanol igual lagundu jozu, ez Imanole gurekin behar duegon, beraz, eskapatuko gara norbait oraintxe, eta gozatu Gronksen diamantezko gosari horiek, gozatu zinemaldiari geratzen zaiona, eta izango ditugu kafe gehiago hartzeko aukera, Sara Fantova, pelikula gehiago eta lan gehiago iritsiko direlako. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. 11:41 minutu entzuleok, bagoaz aurrera segituan, eta, tertuliatxo osatuko dugu, azken egunetan ikusi ditugun eta ikusi ez ditugunekin, eta gure tertuliek beti dute Harry Stylesen abesti hau, abia puntu. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool from stopping when it comes to this? I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinema. Goizeko 11:42 minutu ditugu, Imanol González Gurrutxaga segituan gurekin izango da, Ander Lakai ere gurekin geratuko dela, beraz hemen egingo dugu gure Sanedrin partikularra, eta hariko gara zinearen inguruan. Esaterako nik lehen aitortu dut lehen momentu batean, zeru ahoak ikusten hasia naizela, baina hemendik igaro da Joseba Beristain, 30 segundu badituzu, Joseba, jantzik asko hiek eseri hortxe, ze banda sonora, soinu banden konposizioan gurekin inoiz aritu gara izketan, lanak egiten jarraitu du, baina aurrekoan gurekin izan genuen Jesus Mari Lazka, Natura Fugite lana orkesten, eta bukatzerako hau zuzenean esan genuen, WhatsAppa bialdu nien Josebari, zorionak behonde ikela, baina zuzenean egiteko aukera sortu zaigu hemen Zurriolan, Joseba Beristain ongi etorri, eta zorionak Natura Fugit lan berezi horretan egindakoagatik. Eskerrik asko, bai, benetan berezia da, Batipat, marrazkiena, Jesus Mari egiten du marrazkia, zoragarria dira. Nik ezagutzen nuen Jesus Mari oindala bere lana, oindala 20 urtetatik, eta beti pentsatzen nuen, hau da, lan ederra egiten duena. Kolpetik izan dut suerte egin lan egiteko, eta izan da lazer bat, dana junda, oso ondo, hasieratik. Ikaragarrizko sorkuntza fin, delikatu, sakona da, eta horri musika jartzeare ardura puntu bat. Noski, porque gaina beste zer ez dago, ez da elkarrizketarik, soinua eta musika bakarri dago. Hor, geizki ginezkero estrapeatzeko aukera asko dago. Eta, nik uste dut estropeatu beharrean, lagundu diola bere historia kontatzea, eta laburmetra ikusterakoan bizitzen den hori, intensoago izatea eta hobeto ulertzea. Aizu, lan oso ederra egin duzu eta entzulei ere gomendatu genien, fin laburren proiekzioetatik kanpo esango nuke, ikusteko aukera izan dela, dagoeneko amaitu direla proiektuak Natura Fugitentzat, baina zera Lourdes Iriondoren dokumentalarekin batera emititu lagun hauetan, egingo du bere bidea plataformetan eta bestelako tokietan, eta beraz gomendioa ikusteko. Ez dakit bestelanik ere izan duzun zinemaldi honetan, ze kreditu dendenak irakurtzeko ez zigu ematen askotan. Aurten hori bakarrik, eta ez da gutxi pozgarria da, zinemaldian parte hartzea, euskal zinean parte hartzea, eta momentuz, urrun urtean, espero zerbait gehiago ikitzea. Lehengoan Ignacio Arakizainekin egin nuen topo, zera Karmele pelikularen ostean, eta zinemaldi hontako aipamenen artean, pum, hortxe egin genuen topo, Natura Fugit, esan ze, eta musika zeak indik da, bazekit idatzi zioet, eta... Gero, bera, gaina organista izen da, ere, asko figatzen da, zer egiten dan da zer ez da, postekoa da zuek ere, horrelako lanei ere ematen izaten, zabalkuntza, eta horri buruz informatzea, jendeak jakin dezala existitzen gehala, ez? Baita ere, horrelako lan, txikia ez bere txikia delako, baizik eta zinemaldian horren beste gauza gonda, nahiko lan xumea da, baina zuek eman diozute ahotsa eta eskerrik asko. Zalantzarik gabe, eta euskal produkzioen maila aipatzen ari gara honetan, euskal produkzioien pare-parean musika konposizio itzela daude, Aitor Etxebarria ikusi dugun hauetan, hortxe Karmelen egindako lan zoragarrian, Karmele
euskal musikagintzari buruzko lan bat ere, gure historiari buruzkoa izateaz gain, Aran Calleja ikusi dugun Maspalomasen ere, komposizio ikaragarriak euskal herrian, euskal produkzioentzat sortzen ari direnak, eta horri ere, leku egin bartzaile. Joseba Berizain, ez zigun minutu gehiagorik lapurtuko, lasaiago arituko gara, baina gozatu zinemaldia hemen pare-parean zinen, eta lapurtu nahi genizkizune minutu txauek. Eskerrik asko. Zagindu asko. 14 minutu gaur eguerdiko 12etaraino, eta hortz izango dugu aukera, oraindik azken balorazio batzuk, eta azken pelikula batzuk aipatzeko, June Romatet ez da gurera itzuliko den edo ez zen itzuliko, hortxe xeri zaigu bankuan, baina Ander Lakai ere gurekin dugu, Imanol González Urrutxagari iritsi da gurera, beraz, ongitu horri berriro guztioi. Kaixo. Orain irizen da momentuan, 14 minutuak motz egiten zaizkigu. Bai, egia da. Egon gintezke ordu bete orain zinea zizketan, baina nunbaitetik hasi barko dugu, eta ez dakit, azken egunotan Imanol, ikusi duzun zerbait ere azpimarratzeko baote duzun. Bagia da, komentatu ditutela gauza batzuk, pixkat gainetik komentatu ditugu, eta gaur haitu geha jone batzuetan esarakin komentatzen, baina igual ez dugu komentatu guk gure arten ze iritzeuki ditugun, eta pixkat zuzenaria hemen egon gabe. Guain goz ikusi ditugu Maspalomas, Karmele eta jone batzuetan, eta egia esan genezake aurtengo nivela oso altu dagoela euskal produkziotan eta euskerazko produkziotan, eta bai, egia esan eskertzekoa da, olako aukera ukitzea. Goiurik Sarafanto bari aipatu dio, nola kroniken batean goiak aipatu diren, aurtengo goietan euskal zinemak izendapen asko izan litzake. Bai pelikuletan eta baita interpretazioetan ere, baita soinu bandetan ere, arte zuzendaritzan eta jantzitegian esango nuke Karmelek ere pisu handi izan dezakela, beraz, alor askotan izan ditzakegu, baina, ostras, badagor euskal aktoren artean, pentsa, Los Domingosekin Patricia López Arnaiz, Nagore Aranburuk 3 pelikula ditu, goietan izendatzeko modugak izan daitezkenak, batzuk protagonistagoak, besteak bigarren mailakoak. Soroiz bera, Kandido Uranga bigarren mailako paper horretan ere, Maspalomasen, Olaia Guaio aipatu dugu. Horrelako lan batengatik Jon Elaspiuri izendatu zuten, Ane pelikularekin, esango nuke, Patricia López Arnaizek goia irabazi zuen hartan. Gero Jon Elaspiurrek akelarregatik irabazi zuen asko daukagu ospatzeko, zinemaldi honetan. Eta esango nuke, Ander, euskarazko zineak ere, askotan euskal zine aipatzen dugunean, Euskal Herrian egiten den zinea gauza bada, baina euskaraz azken urtetan inbeste lan ez ditugu izan, eta horten euskarazko lanak eta oso onak izaten ari gara. Bai, entzun dezatela eta hortxe, egongo goietan, ojalá pelikula pila bat, euskaraz gainea, Sararen pelikulak bezala ezta, testuinguru elebidunak ere erakusten, nola usatzen diren bi hizkuntzak, ezakit nik uste, ikuspegi erreal bat ematen dutela ere Bilboko testuinguru baten bezala, ezta. Ojalá. Otsaiako azken asteburuan, izango dira goia sariak ordon hilabete batzu falta dira oraindik. Oantxe, Ander komentatu dunen... Ari gara hemen zerrenda egiten, baina Josus jakin hartu. Bai, asko geratzen da, baina uste dut badaudela hautagaitza horretan sinisteko arrazoi asko. Anderrek esan duen honekin lotuta, esango nuke baita, jone batzuetan pelikulan bertan gertatzen dela gauza bat, seguramente nahiko polemikoa izango dana, dala euskeraren erabilera. Bateratu dute Bizkaiko euskera, Bilboko euskera, baina bada momentu baten ofa hots, bi sekuentziatan ofa hotsak daudenak Josanek irakurri edo hitz egiten ditunak, datozela idatzizko batetik. Eta ne pertsonalki iruditzen zait euskera batuan erabilera hori, ze momentu horretan euskera batuan entzuten dugu Jose Bengoetxea hitz egiten, euskera batuan horrek pixkat oztun nahuela, eta askoz interesgarrigoa eta askoz pertsonalagoa izango litzekela, bai testu hori euskalkitan idatzita egongo balitz, ulertzen dut dela testu... Baina, dokumentu legal badelako. Dokumentu legal badelako, baina nola pelikula guztia oso goxoa da, oso egitik kontatuta, eta zuek lehen aipatu ez zuten bezala, erderakadak daude, euskararen erabilera bada oso kalekoa, eta iruditzen zait horrek pixkat moztu nindu lani,
Eta horrek demostratzen digula, pentsatzen dut, zineak behar dula euskalkia, eta euskera batuan, nik hemendik bai defendatzen dut, euskera batua zinemetan erabiltzea norberan erabaki badala, baino euskalkia lehen etxi beharko litzekela. Nik hemen bi gauza esango dizkizut. Bat, uste dut kasu horretan batuaren erabilera erabat justifikatuta dagoela, diegetikoki dokumentu legal baten saiakera bat delako, baina bi, kontuz esaten dugun honekin, nik sinisten dut zuen diskurso hau eta ulertzen du neurri batean, baina Euskal Herriaren, Euskal hiztunen portzentaia handi bat batuan bizi da. Eta hori ere bada euskera narratibo bat, eta bada euskera erreal bat, eta bada bizitzako euskera bat, eta badago jendea bizi dena horrela hitz egiten, eta ez diken hola hitz egiten. Bai, gauza gero baita ezberdindu behar die. Alde batetik daude euskera batuan bizi dian pertsonak, baino irutzait beste pertsonalidade bat ematen diola eta beste profundidade bat ematen diola produkzio bati euskalkia erabilita. Ados egon naiteke baldin eta justifikatuta baldin badago. Gero hemen sartu gaitezke beste debate baten nun protagonistak erabiltzen duen euskalkia bere lurrakin edo bere herriakin lotuta da hon. Hori ja beste gai bada. Baino, orokorrean, irutu zait, euskerak badauzkala bere erabilera anitzak eta gauza bakoitzak diala bere helburu eta bere fin horta bideratutako. Bai, aktore badaukago gurekin eta hitzein ez zela Anderrek. Oso ados honekin, askotan gertatzen da, adibidez, historia bat kontatzen dela herri konkretu batean, ez da? Eta lortzen dituzun aktoreak ez diadanak herri berdinekoak, orduan aktore bilbotar bat, zarauztar bat, eta oñatiar bat, ez dakit, Irungo historia bat kontatzen. Orduan, nik ere bai baditut nire zalantzak Euskara Batua horrekin, baina, ulertzen detera batea erabiltzea. Egia da oso polita dela euskalki bat entzuten dezunen pelikula baten. Justa, ez da euskalki bat, noski, baina Diez Maspalomasen Kandioren pertsonaiak erabiltzen zuen itanoa, eta eskertzen zen pila bat. Eta ez bai da euskalki bat ere, zesango nuke, Kandidoran erabiltzen da kostako izkeraren itanoa. Alegia, Kandidok egiten duen itanoa eta Nik Julenekin egin dezakedana, edo Imanolek egin dezakena bere Goierriko lagun batekin, ez dira berberak. Bai, noski. Beraz, bada itanoa batetik, alegia, registro idiomatikoa edo izango litzatekena, baina bestetik badauka kostako eragin hori ere, biak. Eta ematen zion bizitza pila bat pelikulari, Jose Ramon Soroizenen pertsoniak ez zuen... Hori da. Eta Soroizek momenturen batean erantzuten dio ikaz, baina oso aurrera doala, uste dut badagoela momentu baten ja nazkatzen dela, utzia pakean edo badagoela zerbait. Kasu horretan Soroiz legorretarra izaki, nire ustez, Soroizek egingo balu Goierriko itanoa, seguraski inork ondoek egiten ez duguna ere, itano egiten dugun guztiok egiten dugu itano asmatu xamar bat, baina tira, hizkuntza ere bada erabiltzen dena, eta hori hizkuntza da, nire ustez, egingo balu Soroizek legorretakoa, eta Zumaiako itanoa egingo balu Kandido Urangak, niretzat hor zentzua luke. Ez dutelako zertan biek izan leku berekoak, erresidentzia batean, hori dagoitzaten topo egin dute. Iruna aipatu duzu, maitasun osoa pelikula honi, Faisanen irla, nik asko gomendatu dut, zuzendariarekin tertuliak zuzendu ditut zinemetan, eta gomendatu dut pilo bat. Baina pelikula horren akats nagusia da, Irungo euskera erdigunean jarri eta ni Irunen jaioa naiz eta zu ere, eta biok euskalki ezberdina hitz egitea. Eta hor dago arazo, ez? Historiak berak diegetikoki badagoenean justifikatuta zergatik egiten dugun, nondik egiten dugun euskera, hor erori egiten zaitxet. Edo kuadria berberean bakoitzak berea egitea. Non eta ez duzun azaltzen, bat kanpotik etorri dela kuadrilla horrekin bat egitera, ez? Netzat, hor dago askotan koska. Eta esaterako, zuk Ander, zure egunerokoan, batuatik oso gertu dagoen euskera bat egiten duzu. Beraz, pelikula bat, hori da, pelikula bat kontatzea, batuan ere, uste dut zilegi dela. Ez dagoela arazorik hor. Niretzako batuak eluke errealismoa galduarazi behar. Baina, ulertzen dut Imanolek diona eta batzutan leku konkretu batean kokatu behar bada pelikula bat, Donostiarrek ere batua eginda, badituzte beraien berezitasun eta ezaugarri txikiak. Bai, osea, batua nik uste oso konbinen artean zikindu daitekela eta naturalismo gehiago jarri. Bai, eta zuk egunerokoan egiten duzu. Ez akaso
bermeotarrek batek bezain beste, edo ez dakit lesakar batek bezain beste, baina baditu bere ezaugarriak ere Donostiako batu horrek, eta uste dut, hor Donostian kokatutako historia bat kontatuko bazenu Imanol, hizkuntzak horrek behar lukela, eta ez beste batek ez. Orokorren nik batez defendatzen dutena da aktore bakoitzak erabili beharko lukela bere euskalkia. Hori, castingan bertan ondo begiratu behar den gauza bat da, ze hartzen badituzu, zuga aipatu duzun bezala, bizkaitar bat, lazkautar bat, eta endaiar bat, familia berdinekoa, ez dezu jarriko bakoitza bere euskalkia erabiltzen. Baino egia da, hori, lanketa prebio batetik baita datorrela, eta castinga eta lotzako garaien lehentasuna eman barko litzaioken kontu badala, baino, irutzait beti izango dela askoz interesgarrioa eta egiatik lotutago egongo dela aktore bat bere euskalkiakin entzutea eta ez euskera batuan entzutea. Gai korapilatxua dau, berriro diot Imanol, eske euskera batua bada euskaldun askoren euskalkia. Bai. Ez baino... Ander Lakaieren esaterako. Horregatik esaten dut, baino aktore gehienek beraien egunerokotasunen ez dute euskera batua erabiltzen. Baino... Laguntzen diazu June, mesedez ez zaiten zuten ari muti, hau? Entzute izut eta ulertze izut. Kontua da, hori, irutz zaitela, aktore bakoitzak erabili beharko lukera bere euskalkia, baino... Jone Laspirren euskalkia eta Ander Lakaieren euskalkia dira berberak. Bai. Dira batua. Bai. Batua Gipuzkoar kutsu minimo batekin badu, eta... Baino kutsu hori da aldaketa ematen diona. Bai, noski, eta hizkuntza jaso administratiboan ez egitea hori gertzen dut. Baino, daude produzio asko erabiltzen dutenak euskera batu instituzionala. Bai? Bai. Zeintzuk, nik ez ditut espaldi ikusten horrelako pelikulak. 12 komentatuko. Eta azken gauza bat, Joxan Bengoetxea entrevistatu nahiko nuke egunotan, eta entrevista egin bizkaieraz. Eta hau ez da broma bat. Ikusi du Joxan Bengoetxea Jone batzuetan bizkaieraz, zerua hoaken atzo, ez dakit bizkaiera edo ondarrueraren eragin horretan. Zein spoilerrik, Hor ere sortuko dira, spoilerrek ez dute egingo. Joxan Bengoetxea lehenengo denboraldian badago eta egiten du. Esaten atzo ikusi zuen eta beldurra ematen dit. Hori da, Oiartzar batek esatea zela gustatzen nau, eta bere kuadriako batek esatea gustoko dut, ez? Zin da. Bantxo Oiartzar basartu da gurean, eta... Bueno, eguerdiko 12 bueltan ditugu, ez da bai dauekin jarraituko dugu gehiago ere, eta hizkuntza eta euskalkiak emango dute askorako, nik esango nuke, asko jotzen didala belarrira, euskalkien autu horiek inkoherenteak direnean, eta Maspalomasen ondo ikusi ditu dala, Karmelen nien naiz 40ko hamarkadako euskeran batere aditua baino kanpotik bintzat horrela ez dite ezerk atentzioa eman, nahiko txukun ikusi ditut denak, eta lehenguan esan zidaten, eskapatzen zaiola Azpeitiera joera Nagore Aranbururi umea hartzen duen momentu batean. Zer dene, umeekin ez dakigula naturalezten modu batean egiten edo. Ni nintzen konturatu, baina Azpeitiarratek esan zian, momentu batean eskapatu zaio horre joera batola. Baina eta Jone batzuetan ere, gure Bizkaira urrunago geratzen zaigu, sentsazioa uniforme eta koherentea zen, baina ziurrenik bizkaitar batek esango luke, hemen kuadria berean batek egiten du Arratiakotik gertuago, besteak Bizkaiko kostatik gertuago, eta besteak Bilbotarrago, ez dakit. Baina sentsazioa belarrian bintzat nahiko ona izan zen. Bai, eta pertsona guztiago elikatzen gehala baita ondoko herritaz, eta nire euskalkia ez da bate lazkautarraz, elikatu naiz, bai Tolosako jendeaz, eta bai beste jende askoz, orduan, Motei, IAC alproja. Gaur Euskal Zinemaren gala handia, Egia da. Eta gero festa bataplanen. Ander Lakaiek gonbidapen hau da? Bai, bagoaz. Galara ez noa pelikula dakarako men gaztepai maiarekin. Zuzenean festara. Zuzenean festara, bai. Zepena. Imanol, igual gabardina erostea jomarrogu gaur. Bai, baina gonbidapena. Bueno, hor gabiltza borrokan. Lortuko dituzu, eta gero festara joan, eta gero bihar kontatu festan zer gertatu den. Nik uste, altera gertuatzen dut magea gabardinakin utziko egut. Bai, hoize behar. Entzuleok eguerdik 12ak pasatxo ditugu eta gure esan barra dukagu Ander Lakaie mila esker gaur gurekin izategatik, June Romateti bar guren datorren astelener arte. Bai, astelener arte. Etuaz Highlandsera berriro, ez da? Ojala. Imanol González Gurutxaga bihar arte. Agur. Dago jure zeiza sendatu,
Bai, bihar arte. Ipurdi biztan ibiltzeak horrelako kontu dauzka. Naiz ibili. Ez, seguro. Entzuleok, bagoaz bihar goizeko 10:05 hementsi izango gara gai mordoarekin eta tartean, euskal zinemaren erdigunea dauden pelikula batzuen inguruan ere aritu beharko dugu. Koldo Almandoz gurekin izango dugu zeruakin inguruan, Iker Ganuzak nosotros Elena Tabernaren filmaren ingurukoak ere eskainiko dizkigu ekoizpenaren ikuspegitik, Sebastian Esariaren inguruan ariko gara, eta beste hainbat kontu, hementxe zinemaldiaren saio berezi honetan bagoaz, zintzu izan, aio! Keep calm and bigarren kafea.